Jaun Andreok, pilotazaleok, zestazaleok, egun on dizuela, zer modu zarete? Gutxitan esaten dugu egun on pilota emankizunen aurretik, garai batean partidarik handienak goiz eguerdi partean izaten ziren, orain berriz. Hauxe geratzen zaigu hitzordu nagusietan, beraz, egun on pilotazaleok. Gernikan urriko azken asteleenarekin hasi zen ohi bezala neguko lehiaketa, eta zenbait hilabeteren eta hainbat partidaren ondoren iritsi da azken norgehiagoka. Eta partida, ordezkapen eta guzti, Barantikak ez baitu jokatzerik, baina ordezkoa ez da edozein moduzkoa, hirugarren geratu den bikoteko aurrelaria, honelaxe geratu da norgehiagoka. Final haundi hau, batetik Lapurtarrak, Johan eta Baske, bestetik Bizkaitarrak, Goitia eta Lekerika. Bikote bizkaitar bat izango dugu beraz gaurko final haundi honetan. Goitia eta Lekerika, Ales Goitia eta Unai Lekerika behaskoa. Eta bizkaitar biak ondoan ditu, Ane Muruamendiarazek, egun hon Ane. Hemen ditugu finaleko lehen protagonistak, aldamenean Unai Lekerika eta Ales Goitia. Unai, zegorputzaldi, zer modu zaudete? Bueno, ondo, badau, ze horre barruen tximiletatxoek, nerviso puntue badau, baina, bueno, hori ben ikusteko usauna dela, kontzentrata goteko eta partien toperazteko. Ales, etxeko lanak eginda etorriko zinen, zer nolako partida aurre ikusten duzu? Bueno, partidi baki gogorra, pentsu eta zier izango dela klabi, lehenengo eta bintzet irabazti importanti alako beti. Bueno, ia Baskea eslan datorren, errebesa zia zenbat minutu eskur, bueno, leke da nire topera gatoz, osak ia eslan duen. Unai, hirugarren finala izango duzu, Winterreko hirugarren finala jokatuko duzu gaur, eta esaerak dio, bi ezkero hirugarrena seguru dela. Bueno, hori izaten da, baina hemen kantxa barruen demostre bida, kantxa barruen jokutxarra moten mazun, parti ez da irabazterik, así que nik harinako finalak, bueno, gauza batzuk hartuko teskontuten, baina enbidana partion bajo lastu, gudak igun mai emoan, eta hori itzen bagun, aukera izaukiko irazteko. Ales, Winter gora beratxo izan da, mentalki pentsatzen dut zuretzako zaila ere izan dela, baina aste honetan bertan entzun dizugu esaten, finalak irabazteko daudela. Bai, hori betiko ez da, azken baten guke irabazteko jokatzegu, txapelketi. Topera gatoz, gauzak ondo inde gatoz bintzet, naiz da kanpenatu gora beratzu eta asko kostau, bintze finalenga, oso posik horren aldetik, azkenin finalak galdu eskero, alperi da, irabazin bida. Entzun duzuen, bikote hau topera dator, gozatu bikote eta zorte hon. Hemen bada pankarta bat, Goitiaren eta Lekeren aldekoek jarritakoa, txapelketaren hasieran jarri zuten, eta azkenengo sakakadiegaz finalera arte zioen orain berriz aldatu egin behar izan dute, irabazi arte jarri dute. Eta finalean sartu dira, baina finalak irabazteko izaten dira. Ibon Aldazabal, egun on dizula. Egun on, Xavier. Bueno, Bizkaitarrak, bikote bizkaitar bat sartu da final honetan, bata aurrelari gaztea, elektrikoa, ikuskarria, gatza handikoa, atzelaria berriz, veteranotza tardaitekeena, horrelako hitzordu asko jokatutakoa, eta elkar ondo hartzen dutenak dira. Bai, ez, gainera bisek publikoaz oso ondo batzen da ben eta oso ondo koneten da bikote bat da, eta egiz esan euren kualidadik eta euren izaker ikusitxe bat oso ondo hartzen da bikotia. Zer iruditzen zaizu, gaur beraientzako moduko, irabazteko moduko partida dutela? Ni bai izango neban, nik uste dut nahiko txapelketa iraunkorra eta nahiko orekatu egin da bela, momento txiki batzuken dute, leke on bat ikusigu, beti ikusigu izen dugun leke ona, eta alez, esan duzun elektriko bat, itzelesko inderra, partidu asko apurtzeko gaitasune daukela erakutsi dau, eta gaurko honetan, hasieratik ondo kontzentrautu eta ondo sartu ezkero, nik favoritotzak eure jotetxuaz. Beti izaten dira, txapelketa luze hauetan beti izaten dira partida oso ona, gerdipurdikoak, eskasamarrak ere bai. Aurtengo honen berezitasunetako bat izan da, azken tantoetan polemika desente izan ditugula, eta polemikak baino okerragoak diren gauzak ere bai. Pilotakada pare bat ere izan dira, bata Goitiak hartu zuen, azken tantoan gainera. Hori ikusterik daukagun, lankideok, partida amaitze hartzuten, hortxe duzue.
hor aurkariari begira zegoen, eta aurkariaren saskimuturretik zuzenean orkatilara etorri zitzaion, eta atera egin behar izan zuten, airean atera behar izan zuten, hementxe duzue, eta sekula ez dugu jakingo, baina tanto ura azkena izan ez palitz, kantxan segitzeko aukerarik izango gote zuen. Bueno, eta horren ondoren beste pilotaka bat izan zen, irudietan ikusi berri duzuena, hau larriagoa, eta ondorio askoz ere mingarriagoak izan dituena. Goitiak berak hartu zuen lehendabiziko pilotaka da, hau berriz zorigaitzez Goitiari katigatutako pilotakada bat izan zen, zuzenean gainera etorri zitzaion Xabi Barandikari, ez zuen ihes egiterik izan, ezkerru kalondoan jo zuen, eta horrek ondorioak izan ditu, batetik Barandikak tantotxo batzuk gehiago jokatu, eta Baskerekin finalean sartzea lortu zuen, baina finala jokatzeko modurik ez du izango, penagarria. Bai, ez, penagarria Barandikai pasakona, beste behin pasagako, noin dela urte bi belauneko lesio horrekin, eta goraipatzeko da momentu horretan pelotazue hartu eta gero munduko mina ondixenaz partidua bukatzeko gaitasun eukibala, azkenengo tantu egaina berak egoitxi bera oso ondo egin eta miresteko da berak egin daben lan hori. Goitia airean atera zuten, Xabik tantutxo batzuk gehiago jokatu beharra izan zuen, baina berak eman zion bukaera partidari, alere jokatu ezinagatik, pena itzela Xabik. Asidente bat eukitzi, bueno, izan pazientzize entren eta eukidote belaunen rekuperazioan, bueno, ia horretako zer balizo bazten. Bueno, gauzak etorri egiten dira, gertatu egiten dira, eta Xabi Barandikak zorigaitzez ez du aurtengo finala ederra jokatzeko aukerarik izango, baina erakutsi du gorenean segitzen duela, liga berak irabazi zuen, eta Lopezekin batera, eta Winter Serieseko neguko lehiaketa honetako finalean ere merezimendu osoz sartu zen Baskerekin, eta lehen eman izan dion bezala, orain ere buelta emango dio. Eta beste bikotea aipatu behar dugu orain, Lapurtarrak biak, Barandikak jokatzerik ez, haren lekuan Johan Sorozabalek jokatuko du, Miarriztarra da, atzelaria Bidartarra du, eta bikote ederra da benetan. Bigarren bikote finalista ere hementxe daukagu aldamenean eta euren hitzak jasoko ditugu. Thibaut, ¿cómo ha ido la semana? ¿Cómo estás? Muy bien, juego el lunes aquí, buen partido para ensayar un poco para este final. Miércoles también ensayo para hacer las reglas de poco de mi juego y me siento bien. Johan, ¿has venido desde Dania? ¿Has tenido tiempo para descansar? Sí, llegué ayer a las 4, he tenido tiempo para dormir, para descansar bien y estar listo para la final de hoy. Thibaut, en este campeonato ha sido de menos a más. Hoy, ¿cómo hay que hacerles frente a Goitia y Aleke? Sí, de menos a más, pero estoy contento del juego que mostró todo el torneo también, porque mejorando cada vez y hay que hablar mucho con Johan para que quitarle a ellos del juego directo, meter todo a la pared de izquierda sin fuerza o lo mejor a tocar la pared de fondo. Johan, ¿dónde crees tú que puede estar la clave del partido? Como ha dicho Thibaut, creo que hay que quitar las buenas pelotas a Goitia y Lequerica para que no nos hacen daño e intentar de tocar la pared de atrás para que estemos los dos en ofensiva y creo que así es la llave del partido. Chicos, hoy me imagino que habréis pensado también en Xabi Barandika, que seguro os estará animando desde la grada. Sí, porque merece jugar este partido, ha mostrado un nivel increíble durante todos los partidos y es la persona que merece lo más entre los cuatro, pero creo que los cuatro van a pensar a él, que amamos todos y animo a él. Xabi Barandika ere gogoan izan dute, bikote zorte on, goza dezatela eta goza dezagula. Ez dago zalantzarik, final hau jokatzeko merezimenduak egin ditu Xabi Barandikak, baina zoriak ez baitie merezimenduei begiratzen, are gutxiago zoritxarrak. Antxon Alberdi, egunon? Egunon, Xavier. Beno, bikote indartsua da, oso indartsua behar bada,
errebesez ahalik handieneko aurrelaria eta atzelaria. Bai, hortik ibiliko die, atzien López haitxetu beti errebesista moduen, baina nik estot gaur egun intensidade faltak pixkateuki aldabela, eta baskek horretan nik estot gainditzu da bela, eta bai, nik estot errebesez bintzet ahalik gehixen dauken bikoti izen aldala, zalantza barik. Sorozabal anaiek elkarrekin jokatzeko aukera izanik, elkarrekin finala jokatzearekin egingo zuten amets, hirugarren postuan geratu dira, alere elkar ezagutzen dute, elkar estimatzen dute, eta lapurtarren ohorea defendatuko dute. Bai, hori da, nik estot, ez Johanek ez Baskek, ez bele nahi finala jokatu alkarrekin, bakoitzak bere bikotia jokatzen nahi ben, baina, gauza golan suertau die, amendaz, eta bai, nik estot eure be txapelan biletorri die, eta euren aukerak eguiko itxuela. Ibonek esan digu, beretzat, bizkaitarrak behar bada apurtxo bat favorito, zu nola ikusten duzu? Ez dakit, nik nahiko parekatute ikustot, bi bikote oso ezberdin die, bizkaitxarrak eskumatixek, pelota bizitxe atako dabenak, laportarak normalien pelota motelauaz jokatzeko autu hartuko dabe, baina pizkat igual gaku egoleike aber Johan zelan etorri dan, alde batetik mentalki, lehen haitxetu esun ez da beran bikotie, aber hori zelan asimilau daben, da bestetik, berak esan dabena, atzo lauretan heldu zan, ostegunien final bat jokatu daudanean, fronto aldaketie, ordutegi aldaketie, goizetik jokatzen da gaur finala, ez da zoitzute goizez partidu jokatzera, horretanak biztotera gineuko da bela. Armailak ari dira, betetzen erritmo ederrean gainera amabiak gerturatzen ari dira, eta Diego Álvarez de Arkaia, egun ondizula, ze berri duzu Armaila inguru horretatik? Ez dakite pilotariak egokituko diren ordutegi honetara, baina zaleak oso azkar egin dute hau, Armailak bete-beteta egongo dira, goitik behera jendez bete eta benetan, eta sarrera guztiak saldu egin ziren orain dela aspaldi. Urriaren 27an hasi zen txapelketa hau, eta gaur otsailaren 15ean bukatuko da, beraz ibilbide luze honi igande honetan amaiera emango zaio, eta Armailetan erantzun ezin hobea jasoko dute pilotariek. Ilarak sortu dira, naiz eta sarrerak agortuta egon, gonbidapenak jasotzeko, gordetako sarrerak jasotzeko ere bai, eta zaleekin izan gara, eta ez dakit gertutasunarengatik, baina zale batzuk bizkaitarren alde egiten dutela. Bai, behintzat alez animeta. Ez dakit horra behitxu bete, baina animo, Ez, irabaztea, dudai bebarik, merezitxe gainera, Baina, partidona urten daixela, eta ia politxo jokatzen da, soixena jo azkenien etxeku mozaundi bat, eta ia partidon bat urtetzen da, bai. Normalien finalak ez di igule askotan oso onak irteten, Hasi que ia Holandan armaile beteta ongo di, noski bai ez, baina, bautxen dugu partidon bat, eta sorte hon, bai? Inokin minikein barik, ja. Nik giro hona ikusiko dut, jente asko egongo da partidu politxe izango da. Oso handia. Ez espero oso ikustea. Bai, lekek irabazten dago eta lekek eta goitiak irabazten badik. Leken alde. Eta giro atletikan, Gernikako frontoia... Beti egon da, partidu guztietan egon da, gaur finala izentan nik uste dut oso giroa ederra egon dala. Zuri. Gernikan gara, bi pilotarietako bat, lau finalistetako bat Gernikarra da, eta gainera zaleak erakartzeko gaitasun, karisma berezia duena da. Kamisetak ere atera zituzten, Leke Kriu eta gaur hemen izango dira denak, eta ez da urruneko Ales Goitia ere, eta gaur zaleak gehien bat beraien alde izango dira, baina Lapurditik etorritakoak ere ez dira gutxi, eta hemengo zaleek badakite edonoren merituak aitortzen, norberaren kutxunek egiten ez dituztenean ere. Eta Imanol Lopezen azken neguko lehiaketa izan da hau, finalerdietan aixe sartu ziren, baina finalerdietako lehen bi partidetan gora bera handiak izan zituzten, epaileen erabaki eztabaidagarriak ere tartean, eta Imanolek ez du azken lehiaketa honetako finalean sartzerik izan. Penarek handiena berak, baina zaleen goxotasuna sentitu zuen Zumaiarrak. Pasatzen, zaleek ezker eskuin ukitu nahi izan zuten, Zumaiarraren bizkar zabala urte askoan ari izan da
profesionaletan, oraindik ere pare bat hilabetetxo geratzen zaizkio. 2003 urteko San Fermin egunez, hementxe bertan, Gernikako jaialai historiko eta ederronetan egin zuen debuta, beti izan du oso pilotaleku kutxuna, bere ezaugarrientzat gainera oso egokia, hemen erreboteko zuloa urrun geratzen da, eta ara heltzeko beste inork ez bezalako gaitasuna izan du Imanolek, beste bukaera bat nahi zuen, baina finalean sartzeko aukerari gabe geratu da. Bueno, oso eskertuta, hemen beti etxe bat bezala hartu izan dut Gernika. Hemen hasi nintzen eta hemen bukatzea oso polita da. Ez pozik nijoa eta inautekin egin dugun lanarekin, usten dute nahiko orgulloso joatekotan garela. Beno, pena Imanolek, nola ez. Razateken final handi honetan sartzea, zaleen goxotasuna azken partidan ere sentitzea. Beno, saiatu dira, ez dute lortu Urreiztik eta Lopezek final honetan sartzerik, baina oraindik ere esan bezala beste pare bat hilabetez Imanolen jokoaz gozatzeko aukera izango dugu, eta Imanolek bateko eta besteko zaleak agurtzekoa ere bai. Eta beno, orain egutegia gero eta beteagoa da, eta hau amaitzearekin batera hasiko da, Bizkain Cup lehiaketa, itsasoaren bestaldean, eta aurkezpen ofiziala asteartean egingo dute, baina hemen bertan izan da gaur lehendabiziko aurkezpen bat, eta Leixuri Arrizabalaga, Bizkaiko kirol diputatuak, hauxe esan digu. Bai, zoragarria da benetan pasaten ari da nau, ezta? Urte askotan zehar euskal pilotariak eta bizkaitzarrak hain zuzen be izan dira, gure enbajadorerik onenak atzerrian, ustezan garai hori akabata egoala, eta ia da lako ekimenen bitartez, barriro be euskal pilotariak eta bizkaitarrak barriro be mundu osoan dabiltze gure euskal pilota, gure kirolau zabaltzen, erakusten eta publikoak gozadagian be bai egiten. Beno, Leixuri Arrizabalak esan bezala, bai, beldur ginen, hau gainbera otezi joan, amaierarantz otez etorren zesta punta, baina ez da alagorik izan. Batzuetan, jo behar izaten da gero goranzko bideari egiteko, hemen pandemiarekin eta Estatu Batuetako frontoiak istearekin, eta izan zen erreakzio kolektibo bat, eta hemen gaude. Hemen gaude, Ibon. Bai, Holanda ez, izan azken urte hauetan ikusi igune, eta batez Gernikeko fronto honetan, honegaz, danok ez dugu sinisten, danok pelota munduen betidanik egon gazenok, danok igertego postasun hori, berezitxasun hori, eta honek ez dauke amaitzeko itxura, honek urtien gerua eta goraua doie, eta usteot bai ni da bai Antxon horretan oso pozik. Antxon, hau bizirik dagoela? Bai, bizirik ez, azkenien hausean nahi gendune, hause da zesta sale danok espero dugune, eta zaten gabizena. Oindala 5 urte danok enguzen kriston triste, oin danok apospozik, eta honek gora igoten jarraitzen da ben. Ea, gora egiten segitzen duen. Hemen segituzue kaleko irudiak. Eta tartean, Jon Zabala, zabal, espaloi beteko gizona. Bai, ala da, bai. Bere sorbalda zabalekin. Eta hauek gehienak bizkaitarren jarraitzaileak. Bai, Ales da bai Elekeren laguntaldik ikuste dugu, gaurko honetan bisek batute eurek animatzen. Bai, gainenak kedadi egin deukien gozaltzeko, 10 terristan ustote gozaltzeko kedadi egin deukela elkarrekin, eta gero bero badakit, partidu hosti irabazi izin galdu, Baskariko pauitzeko kedadi egin deukiela bai. Beno, jendea sartu eta sartu, armailak bete xamarrik, zutik jende asko oraindik, taberna inguruan ere bai, gosaltzeko tarterik hartu ez duenak hemen pintxoak eta
janedanak baditu. Eta batzuek ikusten duzuenez eskuan dakarte, bada ez bada ere. Tragoska. Oraindik kanpoalde horretan jende dezente dago. Eta pilotarien aurkezpena egingo dute berehala. 12ak 10 gutxi dira. Eta aurrez kalkulatutako denborak zorrotz betetzeko moduan gara. Eta gaur 4 pilotari ez ezik 5 ere aurkeztuko dituzte. Finala jokatuko duten 4ak eta finala jokatzeko merituak egin dituen eta jokatzerik izango ez duen 5. hori, Xabi Barandika. Ikus dezagun aurkezpena. Dotore. Eta orain bai, agurra Dotore jondoren 4 pilotariak gehi jokatzerik izango ez duen 5. hori aurkeztuko dituzte. Lehendabizikoa Johan Sorozabal, miarriztarra. Anaia biak elkarrekin jarri zituzten. Johan eta Gorka. Azkenean 3. postuan geratu dira. Olaranek ordeztu zuen lehendabiziko fasean Johan izan zuen lesiotxo bategatik. Eta Olaranek azte parte hartzea izan duen, aurtengo neguko lehiaketa honetan. Jokatutako 3 partidak irabazi, 3-3. Eta zer nolako maila eratu. Oso erasokor, oso egoki, gustagarri aritu da Jan Olaran, Paueko aurrelaria. Eta hemen duzue 2. protagonista, Johanen bizkartzaina. Errebesista, altsua, Tibo Baske. Eta hemen duzue finala jokatzeko merituak egin dituen mutila, baina final erdietako batean pilotakada bat Ukalondora joan zitzaion. Ukalondoa hautsi egin zion. Pilotak inez madarikatzen jokatu behar izan zituen azken tantoak, baina eskuinez zubira jotako pilotakada batekin bikoteari sailkapena eman zion. Antolatzaileei badakigu burutik pasazitzaiela finala atzeratzea. Otzotzean eta ondo jakin gabe zenbat denbora behar zitekeen errekuperaziorako, baina ikusi zenean 4-5 hilabete izan zitezkeela, noski hori etzen bideragarrian, Jon. Ez zeuken logika handik, ez azkenien urten etxe zaila txapelketatik, denbora larregi pasetzen da, eta ero bestalde batetik inok ez dut bermatzen bez, finaleko beste protagonistak bet disponible egongo dienik, ez Xabi berak guztiz errekuperaute egongo, nik orduan nipestot erabaki zuzen hartu zalak gaur jokatzen. Eta hemen, Bizkaitarretako lehena, Ales Goitia. Eta
gaur ona etortzeko kotxea hartu behar izan ez duen bakarra. Unai Lekerika Beaskoa. Oso maitea dute herritarrek. Leke, Perez, Gernikar batez, bi. Behar genituzke final honetan. Eta elkarren aurka, bueno, alakorik ez dugu izango. Batuak ez du nahi izan. Baina ordezkari bikain bat badute Gernikarrek. Eta hemen, 5 pilotari handi, 4 jokatzeko moduan. Eta 5garrenak zalen goxotasuna sentiturik, baina armailetara joan beharko du. Lekuek jaialdizen martzoan 26, 29 zen. Azken argazkiak aterako dizkiete. Berotzen hasi aurretik. Argazkirekoia, lekueta mantentzen garen apurtxuen. Sendotzen ari da, lehiaketa hau. Minutu gutxian agortzen dira abonamenduak, Ibon. Eta dozenaka izango dira. Urrengoan etzaidako alakori gertatuko, pentsatuta horre ongo direnak. Bai, egizan hori seinale hona da, ez? Jente askok etorteko gogu eukitzen dau, astelenero winterran txapelketa guztixen zier, eta finalien zer esanik ez, datorren urtien be, badakigu dauenako zarrerak urtetan da benien, minutxu gitxixen hartuko dizela, así que jentie barrio be adi ondiko. Hortxe dituzue hainbat kamerari. Etorkizunean ikusteko moduko argazkia. 2025-26 denboraldiko neguko lehiaketaren finalean jokatuko duten 4 pilotariak. Beno, iritsi gara otsailaren 15-era, tartean hau guztia gertatu da. Ezin kendu. Amaitu da. Eta amaitu da. Eta hortxe! Garaipena, bi joko eta bat, Ladutxentzat eta Zabalarentzat. Satua zuen, ordu aukera, eta sarea. 15 eta 14. Gurutzatu eskubiz eta hortxe bukatu da. Egoera kritikoan azken bi edizioen irabazlea. Ales, tanto bukatu da, binartu du. Kanpoak gelituko dira, Ladutxe eta Zabala, eta kanpoak gelituko dira gaur egungo txapeldunak. Aire! Eta horrela bukatu behar zuen partida. Sailkapena ziurtaturik iritsi dira Urreisti eta López, Urrutia eta Del Rio, Arandikaren eta Baskeren aurka. Irabazten duen bikotea finalerdietan sartuko da. Eta Urrutia gutxo egin du hemen. Eta finalerdiei hasiera emango dien norgehiagoka. Hor sartu da Urreisti, atzera, eta gora. Eta gora. Eta eskatzen arik zerbait eskatzera doa. Ez da harrik bat. Ainda zaila. Eta garaipena Goitiarentzat eta Lekerikarentzat. Eta atiatu egin zaio. 5 eta 2 irabazi dute. Sartu egin da Johan, Ormabikoa. Ormabikoa. Zer izan da? Hemen garbi ikusten da. Ez dut hemen argisa ikusten dela, kanpoen dela. Hor garbi ikusten da. Ez da izan da. Ontzat eman diete azkenean. Bai, itxuri,
Handika. Eta tanto berak bukatu partida gero. Gero bere buruan lurrera bota du. Bat gehiago egingo balute beltzek. Eta egin dute. 15-8 irabazi dute. Ales Goitiak. Eta Unai Lekerikak eta finalean izango dira. Finala, otsaiaren 15ean jokatuko da. Barandikak ez du jokatzerik izango, kirofaneotik pasa behar baitu, eta bere lekua 3. aurrelari onenak hartuko du. Hanekongi esan bezala jokatzerik ez, kirofanotik pasatzea bat da, baina orain denbora dezente beharko du, hilabeteak beharko ditu ezker beso hori osatzeko. Johan Sorozabalen estatistikak, gehieneko abiadura harrapatu duena, orduko 25 kilometrokoa, egindako metroak, ia 52 kilometro. Ez, batez bestekoa izango dau. 5,2 izango, ez? 5.194. Batez bestekoa, 5.194 metro. Batez bestekoa da hori. Batez beste 8 tanto terdi galdu ditu, eta batez beste 11 terdi egin. Beti egina gehiago, baina tira ez dira datu ikaragarriak ere. Estatistika gehiago. Ibo Baskek harrapatu duen gehienezko abiadura, orduko 26,3 kilometrokoa. Batez beste partidako 4.532 metro egin ditu. Tanto galdu ditu. Batez beste, egin berriz, 4 terdi. Ales Goitiaren datuak ikusiko ditugu jarraian. Alesek, honek abiadurarik azkarrena oraingoetan, orduko 30 kilometroko abiadura harrapatu zuen esprintik bizienean. Orotara 4.494 kilometro pasatxo. Galdutako tantoak, 7 terdi, batez beste, 11,7 eginak. Eta azkenik, Unai Lekerika behaskoa, Lekerika, Leke abizena mozten diogu, baina berak kantxa luzatzen saiatu behar. Harrapatu duen abiadurarik handiena, orduko 23,7 kilometrokoa, batez beste partidako 4.373 metro egin ditu. Egindako tantoak batez beste 3, galdutakoak biterdi, alegia sendo behintzat aritu da. Bai, esan enbigu Leke aurtengo txapelketan ikusigun Leke, aspaldi bateko Leke onena ikusigule, bere bertzio onena, defentsan oso ondo, erazuen beskumia tanto batzuk gehiago lortu dau, eta gaurko honetan maila horretan esan dutena jokatzen, lortzen bada maila horretan jokatzi, aukera asko ikasteko. Armailak gero eta beteago jendea ari da bizkanaka eserrekoetan pausatzen, armailetatik Ane Muruamendiaraz, Diego Álvarez de Arkaia, zer diozue? Diego, gure atzean bada, burrumba bada zarat, ez da? Bai, ez dakit oso zer egin aurikularra jarri kendu ondo entzuteko, ze ikaragarria da bizitzan ari garena, eta oraindik partidua ez da hasi, eta kultisten sarreran ikusi dugu nola bere lagunen berotasuna jaso duten, bai Goitiak eta baita Lekerikak ere, eta, bueno, 40 bat lagun elkartu dira bi kuadrilen artean, eta berotasuna eta dezibelioak gora egiten ari dira. Ez daitezela jetxi, Diego. Entzun dugu, esan duzue, olatua zestatuntaren olatua aipatzen dugu, aurrera doa ez da dila itxasertzera erori, jarrai dezagun gozatzen astelenero ia beteta izan dugu pilotalekua, sarrerarik ez da geratu, hori ohikotzat jo dugu, baina ez da ohikoa. Beraz, jarraitu dezagun olatu gainean, alde nenean, gozatzen eta gaurkoa. Finalak beti zaila izaten dagonak izatea, baina goza dezagun guk ere. Finaletan ikusmina ikaragarria izaten da, honetzen zai egoten gara inbeste denboran eta iristen denean, tensioa
gorena izaten da, eta tentsio goreneko partidetan denek beren bertsiorik onena ematea zaila izaten da. Bai, oso batxada, ez azkenien esan duzu, nahi, bost hilabete daro eguz gaurko egunan zain, eta gaurko egune pasako da, asko jota bi orduten. Ez da erretza, gero Eurebe aste oso bat daro ezu, ez, hau lantzen, Alex eta Aleken kasuen geisha, pare bat aste ja finalina sarkatu ziret, orduan, buelta asko mototu duzu, beti zain, da gero egunien perfecto goti oso batxada. Espero da egun, euren maia honen egul ez da bemongo, baina bintzet txarra ez emotie, aldanik eta partiduik honena jokatzie, eta ikusgarri zena espada be, bintzet emozio eduki da egule. Ala nahi genuke bai. Ea, emozioz eta gogoz zirrara eragiteko moduko partida izaten dugun. Berotzen minututxo batzuk badara matzate pilotariek, 11 eta 6 minutu dira, eta laster emango diote hasiera gaurko norgehiagoka honi. Ibon, materialari dagokionez, lehen aipamentxoren bat egin dugu, baina teorian behintzat garbi ematen du bizkaitarrek pilota biziagoak pilatuko dituztela, beraien ezaugarriengatik, eta lapurtarrek berriz, errebesez luzeagoak dira, ala handiko bikotea da, eta hauek motelaren aldeko autua egingo dute normalean. Bai, ez, logiki egor izaten dau, ikusi dugu Alexek berak oso baliabia ondixe daukuzela aurkarixe lekutik atateko pelota bizixaz, inderra ondixe motetza eta lekutik kanpora atate eraitzen dau. Eta eurek hori lekerentzako bai, pelota bizixe beti da beretzako asko beto, eskuma hori ataratzeko, eta eure pelota bizixe atako da bela, eta bestalde aurkarixek, esan dugu modun errebesista bi honena kontsuenak gaur egunien, pelota motelaz eta errebesa atarata, mina handixe alda behin, orduan ere, pelota bajotxua baskungo dira. Eta bizkaitarrak ere ez dira kamutsak, Alex oso mutil bizia da, eta ahala handikoa, Antxon. Eta leke berriz, errebesez ez da paske bezain luzea eta boteretsua, baina sartzaile handia, eta gero pilotak bizitzen baldima dira, eta berak laineza pixka bat hartzen badu, eta batez ere zaleekin eta konexio hori lortzen baldima du, oso arriskutsua. Bai, nik leke handik askotan ezagut, ez? Dano pentsetau, leke eskumatixe hau bestie, nitzako lekek dauken gaitasunik handizena da, pelota asko sartzen da, kantxa asko kubritzen dau, eta pelota asko sartzen da, oso gitxi galtzen da, ikusi, bi pelota terdi batez beste galdutxu txapelketa osuen, hori ez da ezer. Orduan, ni pestot hori dela beran ezaguarren hausizena ez, da gero esan dozune, gaur kantxan plazak gizon bat bada, nitzako leke da. Leke gaur izen leike, beran euneko unetik urren egon leiken pelotarize seguramente bera izen leike teorikoak ebintzet ez, esan duzune haitxik. Oso ondo koneten dagoelako publikoaz, gero leke kriu beran fantaldie hemen egongo da, zaratatu izango da, eta zentzu horretan, bai pentsetot berak emon aldabela pauzu hori aurrera. Baina ni pestot gaku izango dela batez be, Johanek eta Baskek zen pelotakin jokatzen da. Pentsetot pelota barrixe sarri ateten badabe, lekei lanak asko zailduko txiela, ez beran utza asko sortuko itxuelako, baina beran beste gaitasun hori, eskumaz minetxo gaitasun hori, ezabatu ez da bengo, baina bintzeta asko bajatuko dabe, eta gero nekatu ingo dabe. Pelota asko bota eraingo txie, pelota asko bota horretan esfortu gehiago imiko haulekek, alez joko eskanpo lagako dabe, eta hor nekatu ileke. Baina ez dauketu oso argi, Johanek eta Baskek partidu zuen pelota barriz asko batuko dabe. Johani itxako pelota barrize larregi guztetan, eta hor Baskekin poni dubiko dau, bikoti ebe berana da, titularra bera da, eta hor nik bestot berak agindu biko daula, eta Johani izan dutela partioa irazteko, pelota barriz eta biogu. Titularra bera da, eta esperientziarik gehien duena ere, bai, bikotean, horrek ere horrelakoetan eragina izan beharko luke, ez da? Bai, esan da bena Antxonek berak agindu biko leuke, responsabilie bere gainien hartu, eta nik uste gaurko partidon klabi izango da hasierie, batez be, bi aurrelari zentzako, hasieratik partidon sartute azten badie, zein hobetuen sartzen dan, bai abantaia puntu bat eki alda. Bai, eta gero, estadistiketan ikusi gunen nik bestot esanguratxu izango gala partidu hemen. Bi aurrelarisek ikusi guz, 7-8 tanto galduteko, 10-11 egindako. Ez da alde handixe zure alde, 3 tantoko margena partidu bat irazteko ez da asko. Estadistika horretan gaur fin hau ezein egoten dan, igual txapeldun izeteko erabaki garriz izeleike. Beno, kantxa ustu dute.
eta berriz irten daitezenean partidari ekiteko izango da. Prest, finala bosgarrena nok eingo daben, txertatzeko. Eta txapelketaren bilakaera ikusi dugunean, hor ikusi ditugu, bueno, behar bada beraien gandik espero zitekeenetik urrun xamar geratu diren bikote edo pilotari batzuk, baina irudirik deigarriena, neuri behintzat ala begitan du zait, Erkiaga eta Ibarluzea, eta gainean, kanporatuta. Bai, ez da zarritzen ikusi zen dugun gauza bat, azken urtietako aritzen normalien finalien, ez, bera, leibarik onena izen da azkenengo urtietan, beti gehienetan finalien ikusi izen dugu, baina aurtengo honetan nik gora ipatu nahiko neuke oso parekatu egon dela, partido asko emaitzak horre erakusten dabe, partido asko egon die azkenengo setien launa indabenak eta azkenengo tantuen erabaki dizenak, eta esaneko nahiko neuke mailiek gero eta horrekatzen doiela, eta aurtengo txapelketa horrek hori erakutsi da. 2022 urteko neguko lehiaketan Erkiaga eta Zabala izan ziren garaile. Urrengo urtean Beaskoetxea eta Lopez. Azken bietan Erkiaga eta Ibarluzea alegia. Erkiagak 3 aldiz irabazi du lehiaketa hau, Ibarluzeak birritan, eta Zabalak, Beaskoetxeak eta Lopezek garaipen bana dute. Bai, eta Erkiagak jokatu itxun 3 finalak irabazitu. Bai, 3 final jokatu eta 3 irabazi. Horrepe esaten dago, ez? Bigarren urte horretan bezan finalera sartu, aurten semifinaletara besta sartu, baina horrek itzen dago izate igarriz, ez? Bostetik 3 onda finalien eta 3 irabazi. Beno bat, txapeldunen, orain arte txapeldun izan direnen zerrenda aipatu dut, eta gaurko 4 hauek falta dira, beraz txapeldun berriak izango ditugu. Bai, eta 4 hauetan artien, leke bibider heldu dela finalera, eta tamalez bat. Eta horietako bat, Iñaki Goikoetxea, Iñaki Otsa Goikoetxearekin. Eta beste, Xabi Barandikakin. Eta beste, Xabi Barandikarekin, hori. Ari dira elkarrekin berbetan. Bizkaitarrak. Elkarren lertzea, konexioa. Oso garrantzitsua da. Sakea Morentzat. Aukeratu dute pilota. Eta ea nola txukoa den. Buen partido. Allez Léo, ensemble, on se parle beaucoup. Au retour du but et du revers, Cachou, parce que soit elle va l'attaquant monter, soit elle va descendre en bas. Et allez, Taurina, Otsailak 2026ko otsailak 15. 12 eta 13 minutu, hasi da neguko lehiaketaren final handia. Eta Goitiaren lehen biziko errebeska da, errebotean gora joan da. Bai, hor aukerako dukida, pizkat, erazora puteko, Johani presio pizkat zarteko, azkenien gogoratu post-pasatetako aukeri dauela, eta bueno, sakera aurkaritzi sartzen batzu presio hori zentiu zein ge, baina berak tantu amaitxu berrien, opari nahiko handi zein dau. Avec toi, je suis là. Bigarren tantoa jokoan. Atzera Baskek. Cherche Aile, cherche. Eutxileke. C'est à toi. Il avance. Eskumaz, atzera, goiko arlauzak baliatuz. Eta Jaso goranzko bidean jarri bai, baina biltzerik ez du izan. Bi eta huts, lapurtarrak aitzinetik dira. Eta peloti ez da gomoten pataladanik atolabena Johanek eta Baskek. Hoxe pentutan hona tantu zier, motela etxatela bitxain du. Ez dakigu ze materiale topau da bez, nik
hain motel ize baino, ni pestote eurekin bidea peloti sarri aldatu. Ez laga pelota bati asko beroten, ze hor ingotzie benetan min Alesek eta Lekek. Ikusiko gu hori itxen da benala ez. Johanen sakea, ondo kendua. Un peu avec moi. Leke. Super. Leke. À deux. Oso arro dara pilota Baskek. Attends, faut rentrer. Super Thibaut. Réchan. Oui. Venga, alzao. Salut. À gauche, avancez. Sartzerik ez du izan, Goitiak, osongi. Leke. Jauzi galanta eginda. Eskumaz sartu. Eta eutsi, atzera Johanek. Hemen dauka arriskua bikoteanek, hor biak errebesez. Nagusitu egingo dira gehienean. Ez du asmatu Goitiak. Bai, eta Alesek horri bilibiko daukin. Aukerak itxe eukiko txaukari zen pelotiaz, eta hor bera nagusitzen alein du bidau. Aire, Leke! A deux! Aire! Super! Bana! Errebotea Goitiarentzat. Aire! Ezker Ormaio eta Zabalean zetorri da. Aire! Ondo Leke. Unpagoran ederki sartu du. Eta aurrean botea egin arazi gainera Bizkaitarren lehen dabiziko tantoa izan da. Eta hemen entzunez ikusi egin duzu zer esan dion aurrelariari egin berba. Bai, ez, ondo konpenetrau bidi aurreko partidon baten eukida momentoren bate komunikazio faltiana. Eta bisek alkarren hurbil eta alkarrea jokatu dira Lekek eta Alesek batez be. Bai, hor batez Lekek berak agindu dutze, atzetik berak ikusten dau joku beto, baina nik bai aipatuko nuke, tanto honetan ikusi dela, lau pelotarisek oso sartute, berba asko itzen alkarri, igual hor egon die pelotaka bat, igual Lekek eta Alesek ez da bela berba egokien edo inbizan modunein, baina oso sartute lau pelotarisek, intentsiade altuen hasi die, eta ikustu gu oina Alesek eta beste pelota datako dela, así que hori baino bizitza eurik egongo da zeskuen. More hasieran atera duten pilota horrekin 3 tante jokatu dituzte, denera 28 pilotaka da. Johan sartu eginda eta atzeratu eutsi Leke. Atzera Leke. Johan bikain egindako arrematea. Hor saiotxetik jarri denean bera baino zabalerago harrapatuta zeukan Goitia eta askorik arriskatu gabe Lekeri heltzeko denborarik eman barik begira. Xavier Rigon Antxon. Esango zuane. Armaietan Tomas Goiogana, Txitxe Tomas daukagu. Tomas, eguno? Zer moduz, ondo. Bueno, ametsa arduretan ez da hasi behar da modun, baina ikusko, ondo ikustetxoaz, baina ondin partida hasi baino ez da indaz, takiu, baina dana dala, aberzei suerte. Tomas, zer sentitzen du Aitonak goi mailan biloba jokatzen ikusita? Arrokarizi, edo txanda hori, orgullo, arrotasuna hori de, bai. Bueno, bai, estoy contentísimo y que acaben bien. Eskerrik asko, Tomas. Bueno, zeuri gane, eskerrik asko. Tomas Goiogana, zestalari bikaina izana. Beste hainbat zestalariren aitaponteko ere bai, ingurua dena zestalariz betea du. Eta sekulako intentsitatearekin bizitzen ditu gainera biloen partidak. YouTubez eta ere hor aritzen da estatu batuetan ari direnean. Bai. Beti ez estiaz lotute, Tomas. Eta astelenero hemen izan da. Domeka eguerdiz ere, hemen txeda. Punpagoran Leke. Partida berdintzeko aukera dute.
libre, libre! Yes! Venga! Ez du jaso zerik izan. Duda egin dute. Tur bate garan egin dugu pelotiek eta lekek azken nien zintzen hartu, eramozkatuko galezei. Bai, da, ez dauket argi, pelota hau ezetedan, bestia baino moteltxu haue, ni sensazio hori bintzete motozte, bestia zeitza tanto luze bat behokatu ala, eta pizkat berotutxo gongo ala, baina pelota, alezek eta ataben peloti, etxate bitxaintzen bestia baino, nabarmen bintzet bizitza da. Bestiek toke gehitxua daukela. Johanen sakea, ondo gurutzatua. Leke. Lasai, surtout lasai. Aire, Leke, aire. Aire, aire! Oi! Goitia. Aire, lasai! Pilota arrotu ezin Igorbi aurrelariak, orain arrotu eta atzeratu du. Aire! Beharriztarrak. Super, Thibaut. Zortzitik baske. Sei! Errebotea barruan. Ondo pumpagoran. Thibaut. Goitia. Ondo Johan. Errebotea oso zaila. Jaso. Atzera, ez du bat ere ondo neurtu. Barrura errebote ederra. Baske. Baina nagusi piloteoan Lapurtarrak. Eta azkenean tantoa beraientzat, bi eta iruan, bueno, bate eta bi eta iru. Tanto bakar batera jarri dira Bizkaitarrak, ez dute partida berdintzerik izan. Une honetan, orain arteko alderik handiena, 3 tantorena. Bai, eta hemen... Zaila zuen hori, Lekek. Hemen etxigon zu atzelarik izat, hau gehizu baina askotan esatu gu, 8 kuadrotik hor, atzelarik atzeko horma heldu dira gu besti, baina hor pelota oso txarra bota hotze Baskek. Emon dau botie, nahiko aurrien, eta oso zalantzak uzan pelota hori, benetan urtengo zan, edo ez, alezek eskatu egiotzen Lekei, baina askotan, esatu zu, igul hobeto sartzeko moduko dugu, sartzen alein dukuna, igul ez da urtengo, edo igul asko urtengo da aurrela nizek gainetik pasakotze orduan. Ez tatzeko hormara bota, baina intentzio askokin botatako pelotizun da Basken hori. Nik ustot hor, batez galezek apur bat atzeratun dira bela, geixa jokatu 8, 9, 10 kuadrora ikusto bajatu, batez horrek bixen bitxarteko da pelota, bai Johanek eta bai Basken bixek betik veloziadiaz botaten dakixe, eta berak galezek tapau dago utzune hori. Errebote ederra izan da Goitiarena, ez da gitukitu ere egin ote duen Baskek. 3 eta 5. Eta alezekoin pelota bardinaz jarratzi nahi dau. Bai? Niri bitxaintzate hau hobetotxua dagoela eurentzako. Eta itxuen tantu epe horretxa zitue, beste pelotiaz, eurek eta benien ez da betantu ikein. Amarreta laurdenean jagia, ederki kendutako sakea. Pasarik ez dute oraindik. Ez Johanek, ez Goitiak. Ondo, harin mugitu da. Leke, 11-tik. Barrura Johanek, Pumpagoran oso seguru Leke. Lasai, lasai. Atzera Johanek. Eskura etorri zaio, Ormabikoa. Irriste egin du. Bai, bizko da apur bat bere burue bajain, horra apur bat. Gero bipareta besta oso ona izen altura askokin, botie be arrastotik nahiko urran emon dago eta nahiko korputzera sartuako alezit, alturi ere neurtze ez da arte izan. Eta oin espero moduen, Johanek eta pelota parrixatako dabe. Nik ustot partidu zier ikusiko un tonika bada, laurek pelota parrixaz jokatu dira asko. Batez be erosua jokatzeko, ez hain igulain beste jokuen nagusitzeko edo mina gehiago da belako, baina erosua jokatuko belako. Mingitxi engotzia aurkarisek,
eta peloti botate horretan zuluek topetia erretza guingo jakue. Eurei komeni baino gehiago da Aukarizai etxakuena komeni. Nik ez dut komeni behi jakuela, ez? Egize da, Johanek pelota bizitxaz be hor 7-8 adun errebisa sartzen darin, lineak botatu itxule eta atzeko zuluen tantu hoitzeko gaitasune badaukela. Baina gehiago da, Urkarizek zuri engo estotzun mine saiestie, min hori saiestie eta erosu jokatzie eta erosotasun horretan tantu ebilatzie. Lehenko bestien, lehenko pelotia eta dagoen. Johan. Ordu. Jokoan ederki egindako errematea eta ez du lehen punpan harrapatzerik izan idarteko atzelaria. Bai, hor erremate hona indago ez da larregi arriz gau, baina frontoi honetan ez da bierbez oso luzie da, atzelarizek ezin dago aurrerei begon, eta ikusi dugu, zazpigarren kuadruen emon dago, bigarren moti eta ez dutzen mon denborarik, bazkei heltzeko. 6. Opale, segai! La 6! Luze, baina barruan erki kendutakoa. Ebai! Moztu, baina ez du ezker orban sartu, atzera Baskek. Pilota zaila sartu du. Hor Baskek eskatu egin dugu. Eskatu egin du, baina orain badakizue berrikuspenik ez dela hemen. Kantxako epaileek mementuan erabakitzen dutena. Aire! Uraxe da balio duena. Aire, sino. Oi, super Thibaut. Avalese! Ea, Martik! Ega! Aire! Baske. Piso gauz! Boi! Venga! Jojo! Reboterako utzi dute. Piso, sartu! Atzera Lexe, Gerki. Eutsi Baske. Aire! Ales. Moztu. Ondo, Johan. Aire! Aire! Tanto bizi-bizia jokatzen ari dira. Orotara, 100 pilotaka da. 5-6. Azken tantoan. 19 pilotaka da. Guztira 100 daramatzate. Eta ikus dezagun dudako hori. Lapurtarrek falta eskatu dutena. Ez, hori hona da, palo jodau lehenko eta gero sartua, ez da poterik egon. Palo da barru Eta hori... Ez da saski barrenean jo eta irtendakoa izan, uztaia jo eta barrurantz sartutakoa baizik. Hori da eta hori hona da. Pasa, lehenbizikoa. Bien, cherche aire. Osondo, Alex, osondo. Venga, segui, Venga. Bigarna. Eta bigarna ere luzegi. Allez, un de plus, Osondo, Alex, Allez, hauze, Okerrondi xamarra hori, partida berdintzeko aukera berriz ere, eta bi pasa segidan. Bai, eta pasen kontagailueko ez dau kontetan, baina txarra da, tantu Aurkarizai emototan. Alegia, bi pasa egin ditu, bigarren honek zuzenean tantoak kendu die, baina egindako pasen kontagailuan bakarrarekin segitzen du. Indartsua Baskek. Bai, baztertu jako gainera. Ezker orman sartu zaio pilota hori, erreboteatzeko aukerarik ez du izan Martinasen ingo aurrilari biziak. 8-5 lehen da biziko jokoko etenaldira. 3 tantoren abantailarekin iritsi dira lapurtarrak. Eta lehenbiziko tantotik aurretik. Tanto bakar batera behin baino gehiagotan etorri zaizkie, 1 eta 2, 2 eta 3.
5 eta 6, baina partida berdintzerik ez dute lortu, une honetan esan bezala, 3 tantoren aldea. Ane burua mendiaraz. Hirukote Armaietan Janire González Etxebarri daukagu, goi mailako surflari zumaiarra. Janire, eguerdion. Eguerdion. Zer moduz zaude, zer iruditu zaizu gaurkoa? Ondo, egia esan oso eskertuta nago Iñakikin gorik gonbidatzeagatik, azkenean esperientzi berri bat da guretzako, ez nuen inoiz zesta punta hola ikusi, da oso guztua Iñakik honean gonbidatzeagatik. Iñaki eta López, bi erreferente dituzu Zumaian herrian bertan? Bai, egia esan oso eskertuta eta, pena bat Iñakik ez jolaztea, baina, eukidu ja bere bidia eta, bestietaz disfrutatzea. Janire, ze erronketan murgilduta zabiltza zein da zure hurrengo helburua? Nire hurrengo helburua da Olimpiada eta klasifikatzia, guandikan 3 urte azkau, baina, gutxinaka pasuz pasu, ze mozi joan, eta, guain arte berdin jarraitu da, nola bukatze den. Janire, honen hau dizugu, jarraitu zestaz gozatzen, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Janire González Etxebarri, Zumaiarra! Eta, beste surflari batek gonbidatu du. Bai, hori da. Iñaki Goiko bera ere hor aritzen baita? Bai, oso astetatik beti surfe guztabizeako, zestie da gero bere pasiño handixe surfe izen da. Nik usteo gainera, bere sexta mailarako oso ondotorriakon kirol bat izan dela, hor beti izan dugu Goiko, hor makurtute eta erreboteetan oso inderra handixe eta oso errebote handixe gehituela, eta hori surfeko postura nabarmen bat da, eta egiz esan, Zumaixe izen da gainera, sexta puntalari surfeko bai, baina sexta puntako leko garrantzitsua, posgarri ikusti holako jenti etorren. Iñaki, taula haundi xamara, Bai. Bueno, 20 ipinitxe ez da superficialarri bier, baina bai, etzun dejuteko handixe bier. Hemen duzue, Logan Sorozabal. Tomas bestagon lasai, baina hori ez dago lasai gaur. Hiru zestalariren aita. Johan, Gorka eta Oiana. Sorozabalen aita. Orain honetan pilota garbi-garbian utxe egin du Baskek. Nik uste dut, Johanek aire sartzen nahi bala, pizkatatzer utzetorte horretan, Baskengan duda pizkate sortu da bela, eta hortik etorri alizen dela akatzori. Berandu xamar alde egin du. Bai, horre zalantza modu nindau, eta nik uste dut pizkatu urringatuak eta horre etxik ez da londo gatu. Lekerika. Sans forcer! Barrura. Aire! Super, Thibaut! Haze etenaldiaren ostean, haze bi sartzen egin dituen Baskek. Bi pilota, garbi-garbi, ale ez du, oso kezkatuta goenik, irribarretxu. Aurkariarekin, serioago ikusi dugu Logan Sorozabal, Ane. Logan, ¿cómo estás viendo a Johan? Gulón, pues Johan bastante bien, ha empezado al tanteador por lo menos bien, en el juego está entrando poco a poco. Y del momento Alex y Unai no entra mucho en el partido, pero eso hay mucho tiempo aún y no es como empieza, es como acaba. ¿Dónde puede estar la clave del partido? La clave del partido es dominar el tanto, igual hacer rebotear y ir a buscar las pelotas adelante y acabar los tantos. Logan, Johan quería jugar con Gorka, no ha podido ser, pero finalmente tiene la opción de jugar con Baske. Sí, bueno, Johan no se esperaba jugar ninguna final por lo que ha pasado y eso es todo bonus y gracias a Olarán y mala suerte para Xavi. Logan, ¿qué les has dicho en el descanso? ¿Qué les has dicho en el descanso? No gran cosa, que sigan así y yendo poco a poco, se juegan en serio. Eskerrik asko. Gracias, hasta luego. Atxeen aldian esandakoak ez du emaitza honek izan. Bi pilota garbi utxe egin ditu Baskek, eta oraingoan erremate bikaina. Errebotean Ormabikoa Goitiak. Baske. Eta lehen da biziko aldiz. Ados jaun Andreo, gados. Arrapatu dituzte. Bai, geixen urrindu jako ezenien gainera, irugaitxik atzetik ipini hostien, reakzio ona edo, aurkaritxek erregalo pare batekin, baina, partiduen daz, eta nire uste eurentzako albiste hona dela, partidua ziren ez jako ezela asko jun lapurtarrak, eta oin euren
gustoko pelota bizi bat ja badaukiela. Bai, eta Alex oin jokuen gehiago sartzen da, eta hori barri ona da eurentzako. Boy, super, allez! Ondo. Aurrean jagi egin erazi, ondo baske! Ado, Thibaut! Lekerika. Aide! Aide! A toi! Non! Erreboterako utzi dute, Johanek Aide! Tranquil! barrurantz. Jagi handi egin eraziz. Punpagoran orain, Biarriztarra. Labur geratu zaio. Oso zabalean zuen. Espero baino laburrago geratutakoa. Eta eramaterik ez. Ostera ere. Moreak aurretik. 9-8. Zein aurrelari sartzen da jokun, hortxe ikusten da desberdintasune. Kasu honetan Johan tanto batzutan ezin sartut egon da jokuen, kasu honetan bera sartzi eduki dau, eta eskumiaz pur bat atropeieta botata, pur bat piskatarra egin dau, eta tanto itxe lortu du. Bai, askotan, esatugu ez, partidu irazteko erretzau da frontizai begire gotie, bizkarra mote baino, orduan, aurrien agintzen da bena aurrelarisek, bestia irrebota eguera itxe motze, hor tantu eitzeko asko bideratu teuki aldau. Pilota zaila sartu du, Lekek. Aide, bicho! Erki unai. Aide! Atzera. Aide! Aide, la side! Eso! Aide! Je me dis! Ondo. Aide! Super, Thibaut! Baske, 13 errebesez. Atzera goitiak. Eskuinez orain, Bidartarra. Eskuinka da bizi-bizia baina gora. Goitia bera ere oso jo handiko pilotaria da, arrebesez zein eskuinez. Oso bizi irten zaio pilota hori saskitik, baina ezker horman gora joan zaio. 3 galdutako ditu, goitiak, eginak beste horren beste. Johanek berriz askoz datu hobeak, 4 egindako oraindik pilotarik ez du galdu. Biarriztarra. Egizen bida, Johan oin arte, txapelketa guztiko partidurik honena ikusten gauzena. Final honetara nahiko entxufaute sartu da. Bai, eta nik zalantzan egu izan, ez? Ez irabazti nahi ez da belako, baina, bueno, mentalki ez delako bardin preparetan zu elduzaren final bat, edo, bueno, pizkat rebotetik edo tokau gatzun final bat jokatzie, baina oso sartuta ikusten da, gogo askokin, erakutzi nahi puntu horrekin, eta bai hasiera oso onan mandau. Punpagoran oso ondo. Super! Bueno, aske galdutako beste pilota bat, 4 galdutako baditu. Bai, eta aurreko galdua barre itzen ikusi dugu, baina oingu egiaztote grazirik, Ez, honek ez dio grazirik. Oso tanto gitzitzen 3 nahiko pelota argi galdutzu, eta ez dute pape grazirik. Partida bigarren aldiz berdintzeko aukera dute. Adu! Ale, zula! Ale, saltantzu, Hau, venga! Venga, saketik, osuno! Erki kendua. Aire! Sartu pilota hori. Rebotea Johanek barrura. Ondo unai. Oso sendo, Gernikarra. Bai, hor segurtasun asko emoten da beratzelari bada, batez be, eskuina sartzen ganean oso kitxitzen galtzen dut pelotia. Eskuinka da bikaina orain Goitiarena, Johan pasatu egin du. Eta Jagia egin ostean, baita Baske ere. Ados Jaun Andreo Gados, bigarren berdintzea.
Importante, hau, venga. Alex. Está la plaza. Oi. Allez, vite. Aire. Raus. Oi. Bikain. Oi, aire. Lasai. Zera Johanek, ezin pasa. Aire. Ondo leke. Aire. Johan, Ormabikoa eta bikaina. Oso okore. Bai, hemen tanto oso ona jogatu Johanek. Eta hau, izganden aipatu dut, Johan ni pelota bizizek usteteako, bera eroso sentitzen da, ze erretza agintzen dau. Eta tantu hemen eitxe erretz lortu dau, baina, klaro, berak dauken arrisku da, pelota bizizek jokatzen bau, lekek minin aldotzela da, motelaz, erosoa jokatzen da, bela. Ikusiko gu tantu gaurra duizela ze pasuna, Johanek berak pauzu aurra moti erabakitzen badau bikote honek, ba igual, pelota bizizek jokatzeko autue hartu aldabe aurrera goa. Hor eskumiaz lekek aldaben einien Johanek kentzien lortu bidau. Bera mineitxa baino, gaurko honetan, Johan paseteraz. Bera jokoen sartzen hain hortzik ikusten da desberdintasun. Bai, pasen dana hemen atzetik, zuk nik baino goto jaingo zu frontize nahiko txikixe ikusten dela, eta eskumiaz Johani pasetie oso gatsa dela. Aire! Eutxilekek. Atzera Johanek! Errebote ona, Goitiarena. Eskuinez orain. Baske! Bikain leke. Goitia zelariak eskatu arren Goitia bera sartu da, errebote ingurura. Tanto garrantzitsua. Eta hori kanpora. Bota indau, Bai. Errebese sartu da, zazpi terdian. Eta horretaraxe joan izango da, bai, hemen txeduzu. Bai, ez argita garbi, berak askotan botaten jokaldi bada, oso jokaldi gatsa da. Ezker horma pixkat hartutek pelotik kanpora juti erretza da, berak dauken gatz horrekin gainera, inderrik barik bota dau, baina altu xamar urtute frontizetipeko erutz urten dago, eta nabarmen junda kanpora, eta garaitxarreko opari handi bat. Amar. Eta zeta mailerarako pelota parrixatako dabe Lapurtarrek. Apurtin dala uste dut pelotik. Azkenan zerabiltena ez dago jokatzen jarraitzeko moduan. Antza denez, Larrua aldakirik edo. Bai, askotan Joskuri ebera soltetan da, ez dugu ebakiri betzeten, txaparik eta holan ez dugu ikusi, baina bai, Joskuriek puertia edo zauritsua egon, da Hueldizek eta bera indebe, soltago itzena da, baina Pilota apurtu eginda, hementxe daukagu, ea erakusteko moduan garen aurrera xiago, gutxi puskatu da, baina pixkat puskatu da ere dagoeneko ez du berdin balio. Zer apurtu dane, Joskuratik? Bai, Joskuratik. Hain tiran lotuta egoten dira. Bai, gero nahikue izaten da apur bat, arixe apur bat arrakalau, pelotik editzen da ben inderra, hormian kontra jasaten da bene inder horretan, pizkanaka apurtzen doa, baina apurtzen da nien altzau egiten da pizkat. Narru eta jaurekin ezin da jokatu. Halere hori moreentzat ez da arazoa. Elitzak izen behar. Aurkari entzat izatekotan ere ia bizitutako pilotarekin hori gertatuko balitzaie. Ez dakitena da, ze pelota dan, moriak eurek erabili da bena, oin arte, edo lekek eta erabiltzen da bizen bizi hori. Ez da barri badala. Hemen duzue, Xabi Barandika. Atzamarra mugitzen ditu, ezker horretan.
Pasadan dana pasaute humore honaz ikustegu eta zehozer badakigu barantika egandik da eguneko egun emongo da bela barrio aldan bizkorren eta lanik hobetuen errekuperaute bueltatzen. Bai, eta beran txarrenien izan dugu suerte pizkateuki dela, eskumi barik eskerra dela eta horrek ni pestot errekuperazio laburtzeko aukerak emongote zela eta gero ez dutela eragin zuzenik egingo beran jokuen, eskumaz eta jokatzeko ez dela parazi dugu. Eta hemen ontzat eman dute, entzun dugu, hots bat, ez dakiguna da. Pilotak Saskiarekin izan duen balizko kontaktu bategatik izan den, edo Saskiaz zola jo duen. Bai, hemen askotan komentatu dugu, Xavier, hemen publikue badakigu geixena leken alde dauela, Bazkai izen da pelota horretara sartu dana, baina nintzako askotan ezagurantzizetan da, Alezek eta Lekek ez da bela zer eskatu. Otxate bitxain du bintzat. Goitia! Baske, 11 terditik errebesez. Eta pelota honi emon inbijako, Bai. Oinarteko motelena. Oso atzera joan da. Hemen txeuzu pilota, hau gertu egi daukagu, foko hartzeko. Hor ikusten da. Ez du zer askorik ere, baina hor Joskura pixka bat askatua du. Eta abiadura horretan ibiltzen den pilota. Arriskutsu bihurtzen da horrelako zerbait duelari. Beno, 10 joan dira, 4 tanto segidan egin dituzte orain. Lapurtarrek. Aire! No! Aire, Leke! Venga! Pumpa laster sartu behar izan du. Aurrelaria galaxia agindurik. Aire esan dio, aire sartzeko ez da heldu. Eta pumpa laster sartzerik ez. Beno, 8 eta 10 bai, azkenean 15 eta 10 aurrera Baskerekin. Tibo, estáis jugando un gran partido. Sí, creo que faltan pocos detalles para hacer más y no tener miedo en los últimos tantos. Ellos juegan bien también, hay grandes puntos. Creo que debemos seguir así hablando mucho porque la pelota comienza a volar un poco. Entonces, contento del primer set. ¿Qué hay que hacer en el segundo? Fallar un poco menos, pero debemos seguir así. Trabajar mucho, meter la pelota a fondo y creo que si seguimos así vamos a tener la chapela, pero va a ser difícil. Sorte on, Tibo. Sorry. Bueno, erraza. Nekez. Partidak. Asko korapila daitezke. Lehen jokoa irabaziagatik ere, baina abantaila handia da noski. Bai, lehengo joko irabazi dabe. Gainera zango neban Johan da biela, iziten partiduko honena, Johan serixo bat ikusten gabiz, bera dabile jokuene asko sartzen, seguruena pelota kadako purei ikusi eskero, Alesen eta Johanen artien desberrintasun egongo da, eta esanen dira, bera da biela jokuen sartzen, bera da bila gintzen, bera da bil mine itxie lortzen, eta momentuz ez eta eure bidazia. Orain arte 2634 metro egin ditu Johan Sorozabalek. Egindako tantoak 5. Iparetaz 2 egin ditu. Atzean beste 2. Eta jokoan pausatuta egindako bat ere bai. Eta galdutakorik bat bera ere ez. Oso sendo jokatzen ari da. Lekek galdutako bakarra, horraz jauzi egin duen Baskek. Bai, eta aldeko eta kontrako balantze hori da markaioen ikustegun, ez? Johanek 5 itxu ez da pelotari galdu eta markaioen ikustegun aldi hori da, ez? Hori da pizkat hasieran komenta dutena, ez dakit Alesenak zehazki zelan dien, baina... Alesek 4 egindako ditu,
eta 5 galdutako. Hortxe da, ez batak 5 tanto alde, bestiek bat kontran, 5 gaitxik fundaz eta hortxe erabakitzen da normalien, ez azkenien indekuk eta galdutekuek oso garrantzitsuek izeten die. Eta nik ez dut jokoz baino sentsazioik dala, ez, set honetan oso nagusi, ez oso nagusi, baina bai partidu euren terrenora eruti erretza lortzen da bela Johanek eta Baskek, batez be peloti aldatzen da benien. Zeta maiera honetan ikusegu, peloti aldatu dabe eta nahiko erretz lortutxu azkenengo 3 tantuek eta bigarren setera begira hori eurentzako arma oso garrantzitsua da. Gernikako zesta eskolako aurrak dituzu hemen, mutiletan eska. Egunez egun pilota eskolaren bateko aurrei aukera ematen diete. Lehen pilojoen tartean joka dezaten eta beren trebetasuna erakustezaten leku askotatik eta oso urrunetik etorritakoak ere izan ditugu. Osegorretik, Kabanilastik eta gero, Pauetik, bai, ez? Pauetik ere etorri ziren, egun ematean, bai. Eta Zumaiatik, eta Durangotik, eta Mutrikutik, eta etorritakoak izan ditugu, Gasteizik, eta azken egunean bertakoak ditugu. Iñaki Goitia daukagu aldamenean, Xavier, Alexen aita da Iñaki. Iñaki zer esan berri diezu? Bueno, euren joku itxeko, da lasai jokatzeko, kendu sakie eta aldala rebotera, da domin hau, da erregala hoxein, eurek endaizela failuek. Gauzak zail jarri zaizkie baina oraindik ere asko dago aurretik. Honiko partio asko gatzen da, honinoko eurebe irasin bidaue, eurebe presiñoi dauke, hone baino goto da hauz, bat ire bat zeite baina, honiko partio asko gatzen da. Eskerrik asko Iñaki. Bai, zuberi. Iñaki Goitia, Alexen aita, Aulestiarra, goi-mailako atzelari izana, hainbat urtez. Gaur arratsaldean, jaun Andreok, arratsaldeko 5:00 aurrera Altsasuko Burunda pilotalekuan izango gara. Lehendabizi Bakaikoak eta Morga Etxebarriak jokatuko dute Egiguren 5. eta Erostarberen aurka. Eta ondoren, txapelketan nagusiko azken jardunaldiko partidan, Jakak eta Iztuetak eta Elordik eta Zabaletak neurtuko dituzte indarrak. Orain sakea, Goitiak aterako du, beraien pilotarekin. Eta orain piloko nahita ez irabazi behar. Hortxe dituzue Goitiaren beso zaintzuek. Honek odol analisirik eta egin behar baldin badu, zaina topatzen ez dute lan handirik izango behintzat erizainek. Errez, bai. Ez da koipe asko gorputzu horretan. Zazpiterditik eskuin ez Leke. Errebotera heldu da eta tanto, lehendabiziko aldiz aurretik. Eta zeta zierau oso garrantzitsu da eurentzako. Ja ez bakarrik aurreku galtzeti datozelako eta hori dana. Lortu zuleko, Zorixeko lan elegidu belako, bigarren zetu honetan zuk saki eukitxe, zure pelotia zazteza, eta partidu honetan batez be, asko nabarmentzen da ez, pelota batekin obesti asko batu, orduan oso garrantzitsua izango da Alex eta Lekentzako pelota honekin tanto asko itxie. Halere, hemen aireak entzerik ez du izan Goitiak. Sake errestoan, Johanek egin duen lehendabizikoa. Bai, eta bizi jundan arren, ez dute denporarik egon, bai, abian dira danaz, errematako Johanek. Jaki egin eta zuzenean sarean sartu da pilota hori. Halere, elkarri ez dizkiote. Errestoan erraztasun handiak eman. Errestoan egindako tanto bana dute aurrelari. Bai, ez dago ikusi egiz izan ezaketik asko sartzen ez bataz bestia. Atzera Baske. Zabaletik Leke. Aurrean botea egin erazi, Baskek erreboteatu. Astindu hor, astindu du bai. Erreboteko zulotik eutsi Baskek. Leke, ondo.
Eskatu, sartu. Eta ezker Orbarantz, ondo Baske. Aire! Atu aire! Corre! Aire! Ondo Alex! Aire! Aire, Albasu! Zaila sartu eta eramandu Lekek. Baske! Aire! Hor ikusi duzuen, nolako ahalegina eskatzen duen pilota honek. Batez bezkumaz, Baskeri gehiago estetakola, da ez da atzeko ormara heldu, gorpuz da harima motze, baina. Ondo Johan. Bana, Oso ondo, oso ondo. Aire! Aire! Atzera Johan. Venga, Ontxe, venga! Aire, aire! Mucho! Atzelariak elkarri bizkarra erakutsi nahirik, ondo arrotu du Lekek. Erreboterako utzi dute. Gora. Eta Bana, hemen hau adierazi dio Goitiak Lekeri. Errebote indartsu hori kontroli gabea izan da. Bai, eta pelota honekin nipezot asko sufriduko dabela, eta aprobetxau bidabela batez behalezek lehen eukida hor, 7-8 kuadruen sartu dau, pelota bat baztertute, errebeze sartu dau, eta atzeko ormara heldu bidauk, hor berak pasau bidau agintzera. Eta hori inbierrien Johanek aire sartu dut ez dakiz 8 kuadruen. Horrek die Alezek aprobetxau bitxun pelotak, zebestean pelota honekin asko sufriduko dabe, eta tantuek eitzi asko kostauko jakue. Hor Johan sartzen hain beti atzeko paretera altzen da bera, eta Urkarisek ez beti da hori hor nabarmen da desberdintasun. Aire! Aire! Encore à deux! Parle-moi Thibaut! Aire Albasu! Ahal izan du bai, aire Albasu esan dio. Aurrelariak barruan zen. Oso galdi celebre egin duen Baskek, atzera Goitiak. Johanek ia pasatutako pilota erreboteatu, Goitiak moztu bien tartera, ondo Johan. Ormabikoa. Ondo berriz ere Johan. Balaster pilota zaila sartu. Aire! Errebotea, ondo. Eta ezker orma jo eta zuzenean sarera joan da pilota hori. Ato jaun Andre Jogados, Bina. Ezker hormi ikutu bakarrik indau eta zuzenien Angelua harrapatu du. Zarera ukitu bakarrik egin du, baina ikusi duzuen ora joan zen. Alegia, pilotaka bakoitzak, doitasun handia eskatzen duela hemen. Bai, ezker pareta pixkate segun joten botzu, segiduen joten da kanpora. Venga, guazen hoy! Piso! Voy! Venga, aupa, Campe! Oso ondo! Aire! Te libre! Aire! Te libre! Atzera. Boste terditik erreboteatu du Goitiak, airez ondo Baske. Bana! Eta ze pilota ez da heldu alere. Ez, eta bigarrena da Baskek horra aurretik hartu eta bizet dartera botatzen dara, lehen esan dugu, ez, Lekei sartzera behartu hotze, ez dakizuleko zemat urtengoan, hemen be bardin izan da, oinguen lagetie erabakitzen, Alezek Bana gardezi jeitze, baina, klaro, oinguen gainera angulu harrapa gotze, eta ez bakarrik luzeraz, zabaleraz be ezin izan dugu. Ondo ipini horre pelotak oso gatxak dira aurrelari zentzako, eta meritu asko dauke Baskek botatako pelotaka horrek. Bigarren pumpa egiterako sartu du Saskia. Martinerrak. Hauze, venga. Hau patxapeluna les, neuri izela, venga, marka. Behar bestuko indarrik eman.
3-2. Venga, valienteles. Ondo kendua. Aire, sino. Tú. Ondo Johan. Aire, Albasu. No puedo. Ordu, ara! Zer egin pentsatzen ari zela. Untsezkoenean utxe egin du. Begira, hemen aukera garbi-garbia zetorkion. Gaizka Arostegi daukagu ondoan, idazlea batzuentzat Winter Seriesa inspirazio iturri ere izan daiteke, Gaizka? A ber, zesta punta, kirol bat baino zerbait gehiago da gurean, hori garbi dago, eta hemen ikusten da. Badauka epika bat, badauka xarma, badauka leia, porrota, arrakasta, liburu on bat osatzeko behar dan guztia. Eta bueno, hori egin dut. Esku artean daukazu, Gaizka jai alai, Gaizka Arostegiren liburua. Bai, hau ja, liburu desente idatzi izan ditut aurretik, baina hau da helduentzat egiten dudan aurrenekoa. Eta, zen buruz, dabilen. Nahi duenak nun arkitu dezake, Gaizka? Elkarre argitaratu du eta edozein liburu den datan egongo da. Eskerrik asko. Zuri. Gozatu gaurkoaz. Mila esker. Sartu Albasu! Gaizka Arostegi, geure lankidea, Euskal Telebistako lankidea. Eta, liburu batzuk baditu onduak. Oraingo hau, elkarrekin argitaratua. Nahi aurkitu ahal izango duzu. Beno, 3-4. Bai, eta hor nahiko argitxe Johanek, erasora pasetako, tanto amaitzeko aukera hona izen alzana, ez da sartze lortu eta ikusi bera penatu dala. Bai, azkenengo tanto bitxe gorti, handi da, lezerek aukerako upidau, tanto erasora pasetako, kasu honetan Johan epe bai, eta bizetan batin bat abestin bestiek. Boi! Beni! Aire! Berriro, Boi! Aire! Ezin izan du. Erreboteatu Johanek. Leke bederatzitik errebesez. Pik! Atzera Alese Gazpiazpitik. Ondo baske. Aire! Eskuinez, bederatzi terditik. Ormabikoa. Erraz heldu da. Baina ez du sartu. Bai, erraz heldu da, ondo sartzeko modoko pelote izena. Baina ez da sartze lortu. Gainera, aukerako izango zan berantzako, leko zonien erasora bera sartzeko, mina itxen azteko, eta sartzi, garrantzitsuena. Baina, helburu bi lortu ditu hemen Lekek. Alde batetik tantoa, errematea ikaragarria izan ezpada ere, eta bestetik bere burua eta zaleak piztea. Bai, pixka partiduen sartzi, apur bat amatate ikusi bazkenen aldixen. Eta bidau hori, zentza esan dugune, zentza zinioiekin asko jokatzen da ben bikote bat da bisek, eta holako pare bat tanto inezkero, segiduen sartuko du. Boti emotze horralez. Nik ez dut horrea itxik bota da bela txapapera, ze boti emotze, da oso harin bota dau. Jakitxun bebai seguramente boti emotzera, eta ez da benez ondo gelditxo, nik ez dut horrea itxik joako lapera. Zepaiek zuzenien ez da bepitau. Hain bota dau harin, bakizelako pekatu daukela, txapapera joakola. Pilota gelditzeko denborarik eman gabe. Bat ere kontroli gabe jaurtia izan da. Goitiak galdu duen 8. estatistikak ez dira onak Goitiarenak, baina hortxe dira, bigarren joko honetan tanto bakar batera. Baske! Beste Ormabiko bat, kanpora! Pilota zaila sartu eta gero. Bai, hor, askotan, nik askotan gaztikin eta jokatuten nien eta hau beste maila bat da, ez? Eta hemen ja punta pelotariziaz da, edo zer izinkeko kako txartien, baina pelota gatsa hartu zunien, jokaldi gatsa botatie, ez da rekomendablia. Egizea, Lekek hori etxeko gaitasun euki badaukela, baina ikustegu berak behutzen dela, ze oso gatsa da. Zu pelotik gatsa sartu zunien, jarraitzu tantu eukiko zu aukera hobie.
erasora pasatzeko pilot, hor ezker horman sartutakoa, eta tanto. Erasora pasatzeko pilota ondo gelditu, pausuak ondo eman, eta pilota zaila sartutakoan horretarako aukerarik ez da izaten. Horre askotan berotasunez sartzen da, ez? Katxe sartu da, ontsa sartzen bota ez da, espero, ontsa botako tratorna dikue, baina hau bada, esan duzune, pazientisa geisha, zelandu tantue, eta aukeraku dauenin leko nien hartezin horreko da. Askotan berez normal egon dabe, tantu itxik kostago itzen da, zu ezauzenin normaltasun horretan, pizkat zailtasunetan ezauzenin, ondinok ejekuzio hori ondo itxe, gatxaue da. Pilota zaila sartu du Goitiak, atzera. Berba! Oi! Iberi! Aire, sale! Aurrean botea ginerazi dio, erreboterako utzi dute, Johanek errebote ona. 11tik errebesez, Leke. Aire! Lasai! 9tik, Johan. Apales! Barrura. Johan! No! Viens tout! Avec toi! Amarterditik Leke. Erreboterako utzi dute hori ere, eskuinez. Edarra rebotea. Ederra, zoragarria. Zoragarria benetan. Bai, eta ikusi hogu, Johan eskumaz kolokatzen hasi da momentuen Alexek zan ezautzen Lekei, jun. Baina, ez dute denborarik emon. Egira, zer rebote eta zer egin duen pilota. Hori, bertan egon da bezilik genuen hori. Ez pilota, arrastaka irten da rebote. Txutxak txula perfecto. Zoragarria. Alex! Opa, À deux. Cherche. Thibaut, tu peux pas. Aire esan dio, ezin izan du. Goitia. Moztu. Nola gainera. 6-7. Bai, eta horregaitxik ezautze Johaneke bazkeria ire sartzeko. Pelota honekin errebotiek enti asko begatxau da, baju hau edalako pelotie. Eta ikusi gu ondorizu, Alexek aire sartu dau, eta ero oinguen bai onda maitu dau. Debería seguirlo. Erki moztua izan da. Eman ezkerro orman. Pasa, sartu eta pasa. Zeputi fotu Johan errebotiendo. Azken gaire hartzen dut saleraka. Vale, al revés, venga. Erabakitzen, handi pelota aldatu, jarraitzu. Eta taktikak argitu. Bai, hortxe da, ez da lortzen uneko unien sartzea partiduen. Momentoren baten moten abia baduzula sartzeko, baina segiduen edo akatzen bat edo bestien tantu egin de, ez da lortzen hori. Apur batera daz partiduen sartzeko. Nik ez dut, pelota aldetik ez da bai da gitxi eitxoko aukire aukera. Pelota barrixa ateti etxako ekomeni. Ez zelan bez, taktik aldetik igual, joko aldetik zozerra zuzendu aldabe, baina pelotien nik ez dut bai ala bai bizitzaz batu dira bene bikote badala. Barrura. Esan! Aire! Aire! Aurrean jagia ginarazi dio Lekek. Aire sartzeko ez da heldu. Eta Punpa laster sartzen denean oso otorea izaten da, baina zailtasun handixeagoa. Atoz, jaun Andreo Gados! Ez dakit pelotari lagabaleu bazkek sartzeko aukera ikusiko gan. Bastante atzien egon da, ni pestot bote korridora sartzeko aukera ez baleu ikiko. Hor arazu edo akatsa egon da, Johan ez da lairera heldu. Bai, zubideko ni pestot bazke hor pelota hori ezingo ala sartu bazkek. Tanto garrantzitsua da. Bigarren jokoko eten aldira. Aurretik zebikote helduko ote da. Heldu! Aire! Ondo Berriro, baske. Boi! Venga, beste bat! Santu deixela! Johan! Ondo Leke. Kanpora igual. Arruan sartu beharreko izan du Baskek. Eta aurretik dira beltzak.
lehen biziko bigarren jokoko etenaldian. Eta aldamenean daukago hirukote, Xabier Barandika gaurko beste protagonistetako, Xabi, eguerdion. Berdion. Nola ari zara bizitzen gaurko partida? Bueno, agradan, disfrutan apurtxu bat, izan bastante urdurina, ez dakiz eba. Ze itxura hartzen diozu? Bueno, nik uste partide bastante ondo doala, Johan ikusi gule lehenko zetien igual komodoen, bigarrenien indauze irulau fallo segizen bastante tontoak igual, baina, bueno, nik uste bastante ondo doala partide. Xabi, kantxan diren laurak lan handi egiten ari dira, baina pentsatzen dut zuk ere gaur lanketaren bat egin beharko zenuela ona etortzeko. Bai, ez toga gintzelan egon nintzen, apur bate urduri egonaz, gogo asko azor barruen egoteko, gradan tokete azte gotie, baina, bueno, gaur barrukoa dekin lan gehiago hori baino. Hasieran, hasi baino lehen, harrera polita egin ditzute, ala ere? Bai, zigorrek abizesten lehenkunien pasilloa miko nebala pelotarizekaz, da, bueno, oso posik jentien apoio gaitxik. Eskerrik asko, Xabi, lehen bailen osatzen zaren. Eskerrik asko, zeu eri. Aupa, Xabi. Lehen ere bere ibilbideko unerik gozoenean jokoz eta oso ondo ziarduela egin zuen okerrondia belaunean, baina lana gogotik egin eta lehen mailara itzuli zen gogora ezagun alde batetik. Aurtengo neguko lehiaketa honetako finalera bere lanari esker, Xabik Baskerekin egindako lanari esker sartu direla. Eta horrek erakusten du, ze mailatan aritu den, baina beste alde batetik, neguko lehiaketa honetan, urreko loreko gerriarekin jokatu du, gerrikoarekin jokatu du, eta horrek badakizue zer esan nahi duen. Aialainik berak irabazi zuela azken edizioan. Lopezek eta biek irabazi zuten, alegia goren mailan dago Xabi Barandika, eta hilabete batzuk beharko ditu errekuperatzeko, baina itzuliko da berriz ere gorenera. Galdu! Sale! Bai! Bizok! Ordu Goitiak, atzera! Joder! Aire bana, Haki! Darrean... Aire! Sartu! Ez! Aire sartu esan dio atzelariak. Eta Alesi ezin izan du. Bai, eta tanto honetan nahiko aldrebez urteotza Alesi tanto. Lehenengo lau terdiai parien sartu airez pelota bat. Ez da erasora juteko aukeraik ikusi edo ez da usartu. Nik uste beranduegi heldu dela saietxetik jotzeko. Bai, igual ez da minikein pelotaka da hartan, eta gero honetan aire sartzeko zaute, ez dute denporarik emon aire ipintzeko. Eta tanto nahiko okerrak urte dute, espero da egun puntuala izeti eta maierara begire urduritasunek jota ez egotia. Pasa Johanek, lehenbizikoa du. Lehenbiziko jokoan ere zortzina joan dira, bigarren honetan ere zortzina doaz. Errebeskada luzea. Ondo kendua. Avec toi! Aire! Aire leke! Aire! Sorry, Alex! Esan! Venga, Zeuri! Eiar! Aire! Ondo, Baske. Nola! Ederatzi terditik lekerika errebesez. Johanen aukera. Moztu. Arki. Alex. Erra errebotea. Inpagoran bikainleke, tanto ona jokatzen ari dira. Atzera Baskek. Johan, beste aukera bat. Atzera, luze gora. Eta lehen Alesek ez dago errematera jo, on Johanek ez dago ona eukize oso behien sartu da, ez dago ondo gelditxo, baina ja, errematei ezeitxetik aparte gora bota dago eta tanto egaldu zuzen.
Baina lehen Ales bezala behartuta. Nitzako Johan oin behartu hau sartu da lehen Ales baino. Ikusi da, pizkat, urrinera behien. Hemen txegutu, hor. Baina gero oso gora gota. Pauso bat aurrerako egon izan balitz, saietxetik erasora pasatzeko aukera azuken. Baina BB-etik atzera jotzea erabaki du, eta arrotu duenean, zuzenean, errebotean gora joan zaio. 9 eta 8. Bizkaitarrak aitzinetik dira. Aire! Aire! Yatu! Ondo Johan. Goitia! Aire! Ez dio ezer askorik egin. Bizot! Pumpagoran orain, Markinarra. Zino! Egale! Aurrean botea eginarazi. Eta tanto, 10 eta 8. Eta piko aldia igual ez da partido zuen. Ez. Piko bi tantoren alderik partida osoan, bueno, lehenbiziko jokoan une batez ere ez dira aurretik jarri, bi berdintze bai, baina aurretik jartzerik ez dute lortu. Eta joko honetan berriz, 1 eta 6 eta 4, joan dira aurretik. Bai, 6 eta 4 bai horren. Ez, 6 eta 4... Lapurtarrak joan dira aurretik, bai. Bitantoren aldea orain txelemiziko. Eta orain berriz ere errematera aventuratu da. Hor pixkat gora etorri da. Publiko dana berai animetan eta egizea Zulue ikusi ingo gala, ze Johan atzeraka etorren eta pixkat lekuzkan bo, baina esan erretza. Oso behien. Forma bakarreko izan da. Eta pelota barri zela Lapurtarrek. Pilota berria atera dute. Otzotza alegia. Lehenengo zeta maieran pelota barri zeta eta zuzenien jondia amagozera. Barri zeta, venga. Barri xe, Horre lekeren aukeraketa azta izen momentu honen abitaut gundi aurretik, pixkat jarraitu izen babentantu, zentzazio honekin egon di, jarraitu izen babentantu, pixkat irugarren tanto bat itxi lortu, 3 tanto gabantaia, eta oin tanto batera ipiniako eta gainera peloti aldatzatze. Bai, nintzako birak urketak zen ez, eitzen bozu, iruko aldi lortzu zu asko itorteza gora eta publiku asko sartu zu partiduen, eta irabazizek handizek izan alzien, baina galerak bezan duzu mogun handizek diek. Batera gerturatu batuz eta gainera pelota parri ziatatzu. Ordu Goitiak. Eta erremate ederra. Arresko ondirik hartu gabe, pasa. Bai, hor Johan geratzen mu, nik ez dakit, pentsute bane baske bi hoiela edo. Niretok elditzen dela, bera ez izalako heldu eta aber baske heltze zan. Niretok hor bera ez ala heltzen. Baina, garantzitu izango da mendik aurrera, Ales hausart ikusti, Alesen nimezo pauso bat emon bidabela aurrera, ze partidue apurtzien nahi badabe, berak tantuek eitxie ezinbesteku dauke. Beramikotik. Ba hor ez dakit izan bote bat egon. Paiek ez dute adierazi bintzat. Hemen atzetik ez daukeu bizta ona, baina oso zer ikustie bitxain duate. Egize da, Johan be, ez talak ez hau. Errebote ingurutik, Eutxilekek. Johan. Aire! Altze! Aire! Boi! Bikain leke. Johan! Boi! Aire! Pasau! Avec toi! Esan! Sartu! Aire! Hau bale, zau, Aire! Pasatutako pilota, Johan Pumpagoran sartu, atzera, luzetxo. Beste aukera bat Johanek, oraingoa hobea. Txitxaka, oraingoan bai, lortu du 10
eta 11. Ondo hor Johan, pazientziaz jokatzen, horre lehenengokuen da bigarrenien besta lortu tantu eitxi, baina bisetan behartzi lortu daue aurkarixe, eta ja hirugarren honetan, hobeto doitu daue txitxakien eta lekek ezin edo. Aurrez egin duen txitxak hartan saskia sartzerik etzegoen. Oraingoan aukeratxoa izan du, baina oso behartuta hor duzu lehen biziko botea, eta bigarrena baino lehen jaurti du. Baina ezin heldu. Bueno, emozioa badugu. Bai, partido... Eta finala gustatzen ari, bai, partido nadoie, lau bikotiek edabiz zer iso jokatzen. Bete-betekoak izatea, ez da erraza izaten, ni... Ez, gainera, ni pestot gaur geunke esan osagarrizekin, ni pestot partio txukunean hobi ikusten gauzela, ze ez daukeguz bi errematatzaile bez, ez daukegu erkiaga bat asko jutunan atakera, baina euren joko estiluen ni pestot tanto oso onak ikusten gauzela, eta batez noiz ez, bigarren zetu honetan hori momentuen emozioi daukegule, eta horrek askotan beste dana enmaskara guitzen dago, eta ni pestot zentzu horretan partio txarra bintzat ez ga ikusten, eta haber, mendik aurrera beze ikustu egun, zondinok asko gatu lehik, Kanpora igual, Eskapadi hartu dut, eta... Errebote ona. Hemendik aurrera, tanto bakoitzak bere biziko garrantzia du. Ondo Baske. Leku txarrera. Erra izan da. Zaila bezain dotorea. Hori ere sartu. Errebesez, Baske. Bai, eta hiru aukera eukiotxo hor 10 kuadruen, eta batei beste hote soltau errebotera heltzeko asmoz, Ondo. Lehen bizikoan sartu du, bai. Hori. Kanpora. Ato jaun Andre Hogados, 11. Bai, eta alezeko raurrien eukidaben aukera olakuk parkatzen baitu, enguen egizia bera jokaldi nahiko nagota bela, Johanek meritu asko eukidabela, baina horrek aprobetxatan ez baitzu, oin aurkarizek pelota guata da bela, asko kostaukoak zeta irabazte eta horrek aprobetxetan alein du bidau. Irukote, Baske aldageletara joan da, Bizkarreko mina duela esan dio Iñaki Goikoetxeari, eta aldageletako bide hartu berri du. Eta hor ikusi duzu, gure bunkerraren kristala hautsi duela pilotaka da horrek. Ba, ez dakit nik zuzenien mintzat ez dut ezer ikusi, egizia aurreko tantuen txitxak baten lurrera bota dela, baina bueno, nahiko normal jaikitzen ikusi dugu, aber ze berri etortzeako zen, baina pena bat litzateke, honek baldintzatzi, Zeit iruditzen hainbestera inoko izango denik. Ez, niri bez, baina bueno, pegatxun bat badauke pixkat baldintzatu bintzat eitxote. Baina arazoak dituena Baske da. Baske. Ba, igual horregaitzik RBS ez ditxu bota ikusi guzen horrek hiru pelotak, ez? 10 kuadruen pelota barrizaz gainera oso pelota honak ziren atzeko hormara heldu eta tantu agintera pastako eta bai hor zer bauken. Epaile, aholkulari, denak hor dira. Aldageletako korridorea zenuten hori, eta hemen Gernikako jaialai zoragarri hau bete duten zaleak. Adin orotako jendea. Eta hor... Baske kamarretik behatzire botati ez da normala. Ez da sorbaldan, gerriari heldu dio. Gainera, hiru pelotaka jarraizen izen dien, leku bardinetik, eta baten bestau 10-11 kuadrure pasau, eta hori oso arraru izen da. Bueno, hor txeguzue. Oaskan etzanik eta isioaren igurtziak hartzen, hori libratzen saiatuko dira orain. Iñaki Goikoetxeak eman dio
Berogarriren bat edo. Eta hemen dituzue orain arteko lanaren datuak. Johanek 8 egindako ditu, galduak 3. Dexente datu hobeak dira, askoz hobeak, Goitiarenak baino, Goitiak gutxiago egin, eta askoz gehiago galdu, 6 egin eta 9 galdu. Baskek eginak 6 galduak beste horremeste, Lekerikak eginak 6 galduak 3. 416 pilotaka da orotara, gehien Lekek 122. 106 Baskek, 104 Johanek, eta alde handi xamarrarekin, Goitiak gutxien, Lekerikak baino, 28 pilotaka da gutxiago, alde handia dago. Bai, horrek ikusten dago ez, joko estiluen lapurtarrak nagusitu diela, asko geisha lortu dagoela joku kargeti Lekei pelota motel edo barri batekin jokatzen, eta estadistikak hori argi eta garbi azaltzen dabe eta jokuen behi ikusiagu. Gaur arratsaldean bostetarakoan izango garagu zintzo demonio Altsasuko Burunda pilotalekuan Bakaikoa eta Morga Etxebarria Egiguren bosgarrenaren eta Erostarberen aurka lehenbizi. Eta gero, Inakako txapelketa nagusiko norgehiagokan Jaka Iztueta eta Elordi Zabaleta bikoteek neurtuko dituzte indarrak. Bihar Tolosan jaialdia eta lehenbizi Agirre eta Landa Alberti bigarrenaren eta Aldaberen aurka, gero lehen mailako lehen faseari bukaera emango dio norgehiagokan Laso eta Albitzu Etxeberria eta Rezusta. Liderrak azken putz doazenen aurka. Eta gero Tolosan aktivitate handia egunotan. Bihar jaialdi hori etzi ere badira, biharkoa eta etzikoa ez ditugu emanen, baina ostegunekoa bai. Ostegunean lehenbiziko partida ere oso polita, Egiguren eta Rezusta, Zubizarreta hirugarrena eta Aimatz, eta Egiguren entzat eta Zubizarretaren entzat nik uste oso aukera polita dela. Eta ondoren, playoffetan sarturik, Altuna hirugarrenak eta Ezkurdiak Zabalaren eta Martijaren aurka jokatuko dute. 4. geratu dira Altuna eta Ezkurdia, 3. Zabala eta Martija. Zer esan nahi du horrek? Partida hori irabazten duen bikotea, final erdietan izango dela Laso, Albitzu eta Elordi Zabaleta bikoteekin batera. Galtzen duenak berriz, beste aukera bat izango du. Noren aurka? Auskalo, ostiralean jokatuko dute. Amorebi eta Etxanon, Jakak eta Iztuetak eta Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak. Tolosako kaltzaileek Amorebietako irabazleen aurka jokatuko dute. Eta azken partida hori igandean Arrasateko Uharkape pilotalekuan. Eta Arrasateko partida horretan osatuta geratuko da final erdietarako lau bikoak osatuta geratuko dira. Tartean serieko partidak, playoffetako partidak asteartean Tolosan, eta gero ostiralean, ez larun batean Goitian azkena, eta baita Zubizarreta 4. debuta ere. Irukote entzuten aldauzue? Bai, entzuten zaitugu bai, ane. Baske atera da dagoeneko aldageletatik, Gerrikoa jantzi eta badator kantxaran. Igurtzi batzuk eman dizkiote. Bai, doina bertzelan sentitzen da, lehenengo pelotaka da, goin beruen ondinok seguramente, igual estotzek altelarri irikingo, baina igual estrategia aldaketa bat ikusi aldugu, Johanek ondinok pausoak eixa aurrera emon, eta erabaki horretan igual peloti aldatze erabaki aldabe eta bizitza jogatu, Baskek esfortzu ditxe egin behar izeteko, eta Johanek berak min gehiago egin alizeteko, ikusiko gu, aber. Je suis avec toi à 100%. Allez, oui. On a juste permis de faire un petit tempo, relâcher. Allez, un bloc. Irribarrea, aixalean du oraindik ere Baskek. Bai. Igurtziek eta ukenduak.
bere onera ekarri dute. Agidanez. 11 doaz gogoratu lehendabiziko jokoa, 15 eta 10 irabazi dutela. Lapurtarrek, orain 11 eta etenaldi luzearen ondoren sakea atera du Johanek. Ondo Sorozabal. Baske errebesez. Postoria ibilibiko dago gehitza, berak nervioak botateku da, baina altzau apurra pelotia eta gero botatu itxun lehenengo pelotak bebadie, aber sentsazioik hartu eta ikusiko aurrerantzien ze evoluzio hartzen da ben. Gorka Bilbao aritu da Baskerekin, berak eman dio masajea, berak esango digu zehazki zer izan duen. Gerriko bat tiro bat emotza garri zen, da masaji bizkat emon, da hori jako espasmo bat modoko jako lumbarretan, da ese solteo bizkat eta estireo bizkat, da espero gu amaitzie partidua. Berriz ere beroketa ariketa horiek eginda jokatzeko moduan izango da edo sentituko du min hori? On bero da, eta beru dauela jogatuko dau. Baina otzitzak honen gatu miko denpora bat, baina bueno, momentuz bai. Eskerrik asko Gorka. Zaitxik. Beno, orain inguru hori libratu eta berotu egin diote eta tanto honetan joituen errebeskadak, bueno, ikusi dugu. Ez dela indarka aritu, arrotzera joan da, eta kantxa arrotzearen poderioz luzatzera, indarrez baino gehiago. Eta gero, erremate horrek ez zuen urruti txapa, baina gainean izan da. Baina ondo hemen Goitia eta asterka etorri da sakea ateratzera. Azken nien nipestot, eurek bier hori bidabela pizkat, zerrikitu bat zabaldu jakue, bazke badakize ez dagoela euneko eunien, eta zeta irabazti lehen ezinbesteko ebazan, are erabaki garri txago izen leke ez, igual iruaren zetera begire nagusi txagoa sentidu aldie. Ezin izan dio airerik endu Lekerika. Barrura Johane. Unai eskuinez jarri da. Erki Baske. Aire, Leke. Super. Descend bas. Erki berriz ere Unai. Luzatu ederra eman dio. Ezker Orman. Espero ez bezala irten zaio pilota hori. Aire agindu dio atzelariak. Errebez ezartzera junda, azkenen momentu normiek, bera pentsa baino gisa pikau dago eta ez dutzen temporarik emon eskumaz infinida pelotik gelditzeko. Ia gorputzera etorri zaio. 13 eta 12. Tanto bat ez aurretik Lapurtarrak. Ordu Goitia, txokoan. Eldu. Eta atzeratu Baskek. Ikain Leke. Baske. Attention dans la gare. Et encore, faut entrer. Ah. Oui. Encore toi, encore toi. Ça tourne. Errebotea. Punpagoren sartu, txapa gainekoa. Eta ez du Ezker Ormanera sartu, baina nahikoa izan da. 13 Jaun Andreok. Abiadura bizizien emon daue bajo bota dagoan, da guztide, Johanek sartzi lortu dago, baina ezin geratu eta gero urten dira. Hemen bera bakarrik zen, naita sartu beharrekoa, behira. Asko behartu, bai. Emozioa, Jaun Andreok. Lehen jokoa baino are handiagoa. Ezker Orman sartu zaio pilota hori Goitiari. Gorputza makurrin eta saskian errenditzen saiatu da. Ez du lortu 14 eta 13. Bai, eta Baske
oso inteligente bueltatu da lezinoko atxeden hortatik. Ez da bilinderazko moten, baina peloti esker horman sartzen dabil asko. Johanen azken sakea izan daiteke. Ederki kendutakoa izan da. Oi, super! Aire! Aire! Hori! Oi! Erki Pumpagoran leke. Johan, Pumpalaster sartu. Erki Goitia zaila zen. Johan. Bikain lekerika. Baske. Aire! Pasa. Eta tanto. Amalauna, Jaun Andreo! Johanen azken sakea izan den ez dakigu. Partidako azkena bintzat ez da izan. Hemen pilota zaila sartu du oso. Lekek ere bakarren bat bai oso zaila. Hemen buruz gain pasa Johani. Eta Baskek ezin. Bai horre Johan oso aurrera, da pelotito beta. Eta berai buruz gain pasatzanin, bixen Basken nahiko atzin egon da, eta ezin izan da, bixen tardera bota lekek, eta ezin da. Logan Sorozabal Johanen aita buruari azkaka. Eta hemen sakea ateratzera doan pilotariaren aita Iñaki Goitia. Sake ona Goitiak. Leke errebesez. Eskumaz, Gernikarra. Ona. Bana Jaun Andreok, hirugarren joko baten beharra izango du. 2025-2026 denboraldiko neguko lehiaketaren finalak. Aurretik ere partida asko behar izan dute. Gitarako jokoa. Finalak ere bai, Ane. Unai, ze izan da hau? Zolamena baino, oinazten da finala. Bostantu die, gana monbia eta ia legotanten ontazten baren. Zorteon Unai. Eskerrik asko. Ez zuen Unaik elkarrizketarik egin nahi, harrapatu egin dugu horregatik galdera bat, eta presta dezala azken zeta hau. Ondo. Ane, Goitiari mugitzen dela, baina bai zuere. Beno, partida amaitzeko pilotaka da bakarraren faltan ziren. Johan eta Baske zaila askoak sartu dituzte. Bai. Eta azkenean 15 eta 14 Bizkaitarrek irabazi dute, entzun dezagun. Prezipitaute, partio zuatzetik goi ez, bazkera hostia jokatzen. Izuak ordur, la hostia. Dios. Hanbe, hona zetorri aten peloti berez da, jodo bezkorromita jota zapo, hona zein eskuma. Da Johanek hori botazten algo tipe igerritzeta, ez da itxapista egon jo. Peloti boti betxoki. Izketan ere espektakulua dira. Bai. Zor Diego, que salta Claudia. Bat geixa, besti baina bat geixa sartu. Ez prezipitau, ez bat geixa. Oin gainera nik ustot gora torri izango die eta ambienti betorri da gora da besti, baina nik ustot buru hotz eukitzeko momentu dela. Baske ez da euneko eunien, ikusi hogu zeta maira honetan batez ben movimiento aldetik eta ez da ala eroso sentitzen eta horrekin defokatin bida be. Hor, Goitiaren aita eta Johan Sorozabalen aita. Eta Diego Beasko etxeare ikusi dugu, ura ere eraban sartua. Lehiaketa hau irabaztea lortu duten aurrelariak. Zema dira? Bi, Goiko eta Diego. Oza, Goikonek, Erkiaga hiru aldiz eta Diego. Erkiaga hiru aldiz eta Diego. Eta
gaurkoa bizkaitarra izan dadin nahi du. Diegok. Bai, hor Bazkak azkeneko tantun apurba gehiago sakatzen egon da zen dago. Ontxe tanto bat etxi egin eskero txapela buruen daukau, eta hor bai indaue apur batek gehiago sakatzeko esfortzue, oin ikusiko gu, oin apur bat usta denporatxue onda, txikatotitxuko zan, ia azkeneko desenpateko zetau zelan jokatzen dago. Nik ez dut esfortzue egin egingo da bela, baina gorputzek ez dakitzen bat erantzun dutzen. Ondo kendutakoa. Pasa Panarekin dira. Gitarako jokoan sarturik. Horra lezek ikutin dago, ez? Niretzat bai, baina ez dute txartzat eman, alere. Errebotean izan duen bigarren aukera hori eramaterik ez du izan. Leke, bat eta huts. Eta beste bat, eskarparetin ikinitzea. Bai, Bazke, hori oso ondo da biletzen, oin, ez da bil ahal hori erakutzi, ezin da ahal hori erakutzi, ba, bueno, bintzet, peloti ezker horman sartu da, pelota katxak ipintzen da bil. Eta Johan azken aldi zen, zakiek askarra guatetan, Bai, nabarmen. Ez ditu, errestuan egin dago asko ere, goitia, gau hirugarrena, Johanek berak bakarra. Bai da, pasa bakarra eukitxe, lehenko zakie bintzet luzia guata, nahitxe izen, arazu ez da izeten luze edo mota da, eskerromarik ez da bela bilatzen. Elkara iziote, aukera, bueno, sartzaileak ere ez dira Erkiaga edo Inklan, baina sakeak ondo atera dituzte, baina azken zati honetan gutxiago asmatzen ari da Biarriztarra. Eta emozioa... Venga, bati, zabales, segales! Lehen biziko jokoan 8 eta 10 joan dira, gero 15 eta 10 irabazi dute baina bigarren jokoan emozio gorena eta hirugarrenean ere bana doaz sakea Goitiarentzat. Oso albotik atera du. Aire, Leke, bana, aire! Lekerika. Baske. Ondo, arrotu eta bikain luzatua. Barru agindu dio. Sufritzen Baske. Asperenak eta intziriak entzuten zaizkio. Johanek sartzerik ez. Aire, Leke! Pasau! Aire! Atzera Johanek. Pasau! Orain bai dela garrantzitsua Johan pasatzea. Gonpalaster bikain. Bana! Idartarra. Leke! Ez da errebotera heldu. Barrura. Erki, Unai. Johan! Azpiazpitik atzera. Sartu Lekek. Aire! Baskek sartzerik ez. Segi mutilak. Trabe egin diola eta gelditu egin da Baske, baina... Bai, baina Johanek jarraitzu dabe momentuen. Epaiek itxainin bidabe pelotie gatu arte. Eta horre mongo leukie buelta, baina Johanek jarraitzu da, bazik segi. Bederatzitik. Baske arrotu eta errebote ingurura. Ondo Gernikarra. Ja, nolako tentsioa dagoen. Ez da txarra. Pilota zaila sartu du berriz ere Lekek. Johanek ere bai. Bikain Leke. Zenbat balio duen tanto honek. Barrura. Heldu egin da Goitia, baina sartzerik ez du izan. Ondo Johan. Beltzen taktika inoiz baino garbiagoa da orain. Johani pilota kendu. Eta Johanek berriz, alduen lekutik sartzen saiatu behar du. Hemen ederki sartu du. Ezker Orman oso zabaletik joan behar izan du. Lehenbiziko bi urratsak zabalera eginik. Goitiak hor hankasoinu ondiarekin iritsi da eta ezin errenditu. Eta sartu aleu, igual polemiko dizun, baina horbe izan da aru ejo, palo jo, eta barrure sartua, gero urten ikako barri do, baina
Bizualki oso deskarago izena, baina ona izango zen. Eta oin bez, eta guzkero ormei topetan, Johanek. Mana, Aire! Paske! Venga! Aire! Super, Thibaut. 10 eta laurdenetik errebesez. Gaizune! Goitia sartu eta moztu. Erki Johan ez du arrotu. Goitia. Hori pelota gatsa izan gelditzeko. Arrotu ezinik dabiltza. Zer da hau? Hor dugu arrotute gora. Eta orain arrotu duenean gora. Bi aurrelariak pilota arrotu ezinik ibili dira. Ni prestot ezinik barik nahi ez da. Erdire botan nahi horretan asmau ez da alturien. Ni bestot Johanek erdire botati nahi bala, ze alez oso aurrien egoen da, leke oso atzien. Baina erdire botan nahi horretan ez dago altura zondo asmau eta alezek aire sartu alez etxutanak. Gorputzari luzatu galanta eman da, hori ere sartu egin du. Goitiak, hau ere ez du arrotu Johanek, hor ere sartu egin da Markinarra. Baina azkenengo hori sobera loratu du. Hor duzuen. Johanek, eso baldin kaut. Lehen egoera zaila irauli dute, orain zergatik ez. Eta Baske berriz, lehenbiziko jokoaren bukaeran esan digu, ez da erraza izanen, eta aipatu dugu ez hemen, txapelak errazak sekulo ez dira izaten. Bidean Laguna ere galdu du, eta orain berriz Laguna lesionatuta, bera garriko minez, baina 3 eta 1 aurretik dira behintzat. Ea zer dioskun, Iñaki Hotsa Goikoetxeak, Goiko handiak. Iñaki, 3. seta, emozioa, 3 eta 1, nola ikusten duzu partida? Bueno, a ber, bostea da markagailua, guaindikan ikusten dut hauek 3 bat eta aurretik joa zela, edo zer gauza aldu pasa. Orduan, a ber ze pasatzen da. Iñaki, izugarrizko erantzuna gaur ere beste behin jendeak eman duena. Bai, ikusten da, jendeak erantzun osona eman dula, gogotzu eta horri da la frontoira, jende pila kanpoak eratu dare bai. Posik alde batetik, bukatzen dela pena, baina beste txapelketa batzu datu osatzetik da, espero dugu, aber horrelako arrakasta eukitzen jarraitzen duten txapelketa guztiak. Eskerrik asko, Iñaki. Bale, zuri. Iñaki Hotsa Goikoetxea. Garaipen zerrenda. Luzea, baina luzeagoa duen gizona. Buruz buru, zein binaka. Zesta puntaren historia luzean izan den haundienetako bat, haundiena esatea beti da arriskuko garaiak ezin baitira alderatu. Eta ez baitugu ondarresekin jogatzen ikusi, edo txikitorekin, baina bere garaiko handiena behintzat bai, eta sekula antziko etzaiguna. Ez, Iñakik nagusitasun handixe erakutsi dau hor urte askotan, bera Iñaki aurrien eta Imanol atzien, ez? Urte askotan nagusitasunez, hai Miami, bai Euskal Herrixen, ibili izenleko danetan. Eta oin beste arlo baten dabil, bere esperientzia handi horreaz, bai pelotarixei, bai gaztiei aholku ere moten eta kirol zuzendari moduen, eta hor jarraitzen dago, lan hona itxo. Ordu biak gainera atozkigu, ordu biak 12 minutu gutxi. Eta azken tantoak geratzen zaizkio aurtengo neguko lehiaketari. Sakeak 3 erreferak bat. Oinguen ondo eta duzakia. Oraingoan bikain kendua. Atoire! Super, Thibaut. Zaigo, Ales! Ega, zapendua! Errebote indartsua. Ondo Baske. Ordu!
Jokoan, eldu da Baske! Leke karrotu, biei buruz gain pasa, errebotea Johanek, errebesez barrura. Eta lortu du helburua, oso errebote ona izan da. Eta zenbat sufritzen ari den Logan Solza. Eta ez dakit errepikapenien ikusi dago, baina nik ez dut Laura Alkutsako pegatina horretan katitxu moduen indala pelota hori. Bai. Eta horrepe igual eragin izango dago. Izan liteke. Merito ikendu barik Johanen erreboteai. Bueno, orain bai. Johanen azken sakea. Partidako azkena ez dakigu. Atzera goitiak eta gora joan zaio. 2025-26 denboraldiko neguko lehiaketaren irabazle. Johan Sorozabal eta Tibo Baske eta aipamen berezia egin behar zaio. Xabi Barandikari finalerako bidea. Barandikarekin egin zuen Baskek. Pilotakada batek ezker bukalondoa hautsi egin zion, baina Xabiri aipamena egin behar zitzaion. Aitortza egin diote finala hasi aurretik. Behondaiala Xabi eta zorionak Johani eta Baskeri. Ane? Zorionak, bikote. Eskerrik asko. Qué victoire, este garaipena, Tibo. Sí, muy contento con un ambiente así, un partido increíble hasta el final. Creo que nos hace daños mucho y creo que con Johan hacemos una buena pareja. Gracias a él porque ha hecho partidazo al final. 11 iguales, te has marchado al vestuario. ¿Qué tal tienes la espalda? Mejor porque tengo ahí un buen masajista que me ha hecho muy bonitos. Mejor y creo que debemos cambiar solo las posturas de revés y lo he hecho bien al final. Johan, zorionak. Gracias. Eres campeón del Winter Series. ¿Qué se siente? Pues la verdad que no sé cómo sentir porque normalmente mi sitio no está aquí. Ha tenido Xavi una lesión y creo que es él el mejor delantero de este torneo y que tenía que jugar este final, pero ha tenido muy mala suerte y yo tengo que aprovechar y estoy contento sobre todo para Thibaut porque él también merece mucho este torneo. Thibaut, ¿para quién es esta chapela? Súper contento. Aquí mi primer casi gran torneo con Marquina que he hecho ya 2 o 3 años. Creo que el Winter todo el mundo quiere ganar y lo he hecho bien y estoy muy contento y orgulloso de este. ¿A quién le vas a dedicar esta victoria? A Xavi y mi familia también, porque Xavi me apoya hasta antes del partido y mi familia estaba casi todos los partidos aquí. Estoy muy contento. Primer victoria con mi hijo y estoy contento. Johan, ¿para quién es esta victoria? La verdad, al cuadro de Daña y a la gente que tengo en la cabeza es que vi Turea y Eche cuando llegué en Daña la primera vez, han hecho de papa para mí, entonces he visto Nicolás en Daña y ahora sí que está en la televisión a él. Zorionak, gozatu. ¿Cómo estaba? Bueno, hemen txeuzue, familiari eskainina izan dio eta semeari lehenbiziko garaipen hau. Eta hemen txeuzue, Baske gaztea. Bai, eta etorri nien berabez plastikozko zesta batekin, horrek da kantxan jolasten. Ikusi dugu, bai. Ibiltzen ere nahikoa lan badu oraindik. Bai, ez uste abuztuan bateko da, urte terdire ez da heltzen ondinok, eta ja hor dabil bueltaka. Bada etorkizuna. Johanek 11 egin eta 3 galdu, Goitiak 9 egin eta 12 galdu. Eta aipagarria da, Johanek egin duen lana ere. Ganian finala jokatzetik iritsi berri. Eta txapelketan egin duen partidarik onena, zalantza izpirik gabe. Baskek 8 egin eta 6 galdu, Lekerikak 8 egin eta 3 galdu, eta Lekek finalean ere eutsi egin die batez besteko horiei. Eta hemen txedoaz, jendartetik galtzaileak lehen da bizi, hor Aikike Tomasen besarkada ere jaso du bidean. Irabazterik ez dute izan, irabazleak Johan, Baske eta Barandika. 3 irabazle dituela esan daiteke, irabazleen zerrendan eta historiarako zerrenda loriatxu horretan 2 izen agertuko dira, baina
aipamenetan ezin da inola ere antzi Xabi Barandika. Ura iritsi da finala Johanekin irabazi badu ere Baskek. Eta gaurko emankizunaren aurretik, gogorazi nahi dizuet, Binakako txapelketei zatirik ederrena geratzen zaigela oraindik eskuz. Eta gaur bertan izango duzuela eskupilotaz, goren mailako eskupilotaz gozatzeko aukera. Altsasuko Burunda pilotalekutik eta hor Felixen zorion agurra ere hildu du Baskek. Atzelari historiko baten zorion agurra eta hemen dituzue bizkaitarriak podiumera bidean eta hau ondo amaitzeak poza handia ematen digu, amaitzeak berak penatxo, astelenetako itzordu hori Domeka eguerdian bukatzen den hau hain da polita guretzat. Bai, osagarrixe, astelenero ze postasun da, ze maila hondi ikusi hon eta gaurkoen be final edar batea ze maitu dabe txapela jartzeko. Lehen gabizi galtzaileentzat Irribarretxu bizkaitarrak beste Gorroño alkate jaunaren eskutik. Jaso dituz, sari horiek eta guk aipatu nahi dugu ostera ere lehiaketa honek izan duen antolakuntza goi-mailakoa, profesionaltasun gorenekoa eta eskertu nahi dugu hemen ematen diguten tratua, ematen dizkiguten erraztasunak ez baitzaigu leku guztietan gertatzen. Irabazle Johan eta Baske eta Joseba Urkiola Euskal Telebistaren kiroletako zuzendariaren eskutik kirolaririk goren onenaren saria Barandikarentzat finalik ez du irabazi, baina beste gauza asko bai eta Etxanobe Bizkaiko aldun nagusiaren agurra ere jaso du Xabik eta bere alaxe jantziko diete txapela txapeldunei. Eta Baske Gaizka Muniatagiren agurra eraman enpresako ardura honetako baten agurra jaso du. Eta Laboral Kutxa babeslearen ordezkari bat izenik ez dakigu, barkariezago. Laboral Kutxa babeslearen hasieratik babesletza oso garrantzitsua ematen ari den finantza erakundea. Eta Elisabete Etxanobe Bizkaiko diputatu nagusia izan dira txapela ezarri dietenak. Eta zer nolako poza Johanek eta Baskek eta podiumean hirukotea behar zuen Xabi podium honetan. Aialai Ligaren irabazlea Urreko Loreko Gerrikoak ez dio suerte handirik eman minez madarikatzen ikusi genuen azken tantoa galaxe jogatu behar izan zituen aldageleta zijoala finalerako txartela poltsikoan zuelarik ere esaten zien Baskeri eta Urkariei hautsi egin naiz. Beldur naiz ez ote den gauza honik eta ez du izan ez, baina beste aukera gehiago eta hobeak ere etorriko zaizkio. Orain errekuperatu egin behar pixkanaka eta hemen Soro Zabaldarren aita Pozarren eta
Irudi horrekin emango diogu amaiera gaurkoari, ordubiak gain gainean ditugu, gogoratu jaun Andreok, gaur arratsaldean goi mailako eskupilotaz gozatu izango duzuela, Altsasuko Burunda pilotalekutik, izango gaituzue arratsaldeko postetarako zintzo demonio besterik ez. Eskerrik asko, domeka on!